Naiz irratian, bigarren kafea. Iritsi da ostirala eta gaur ospakizun eguna da irratian. Tira, irratian, telebistan, zineman... Izan ere gaur, ikusentzunezko ondarearen mundu eguna da. Filmak, zinema, irrati eta telebista saioak eta audio, eta bideograbazioak herrian eta munduaren memoria historikorako garrantzitsua den informazioa gordetzen duten dokumentuak dira. Gizarte gisa dugun nortasunaren parte dira, bai, horregatik, eta ikusentzunezko dokumentuen babestearen garrantzia ulertuta, UNESCOk ikusentzunezko ondarearen munduko eguna izendatu zen urriaren 27. Ispilu hotxen gainean errari ibilitako erromesak izan gara noizbait kristal zatiak ditugu iriketan ikasi dugu amarrak azkatzen. Aurtengo leloa leiho bat mundura da, izan ere ikusentzunezko dokumentuekin mundu berri asko deskubritu ditzakegu. Zenbat aldiz bidaiatu ote dugun pelikulei esker? Las Vegasera adibidez, benetan joan aurretik 1000 aldiz egonan egoen pelikulei esker. Gaurko egunez, 1985an, Mike Figgy Singles Cinema zuzendariak zuzendutako Living Las Vegas filma estreinatu zen. Filmak 4 Oscar sariren izendapena jaso zuen, baina bakarra irabazi zuen gizonezko aktore onenaren Oscar saria Nicolas Cageentzat. Nicolas Cage en Living Las Vegas, veo caer la nieve en la hierba, un Robinson en una isla desierta. Batzuek soilik pelikula abestiarengatik edo pelikula soilik abestiarengatik ezagutuko duzue, beraz, sinopsi txiki bat egingo dugu. Ben Sanderson, Hollywoodeko gidoigile bat da, alkoholismoaren ondorioz lanetik kaleratu izan berri dena. Ez du ez lagunik, ez da familiarik ere hortaz, Las Vegas irira joan eta bertan hiltzeraino edateko asmoa du. Behin irira iritsita, Sara izeneko prostituta bat ezagutuko du, eta hartaz maiteminduko da. Eta onain spoilerra, gehiagorik ez. Hori da. Aktore ospetsua aipatu duzue, alkoholismoa, hil arte edan. Begira, bagorko beste protagonista bat gogorarazi didazue. James Dean jauna. You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like, and when we go crashing down, we come back every time, 'cause we never go out of style, we never go out of style. You got that long hair, slick back, white t-shirt, and I got that good. Izan ere, gaurko egunez estreinatu zuten 1955an Nicolas Rey estatu batuer zinema zuzendariaren Rebel with a Cause filma. Eta protagonista nola ez? James Dean zen. Bere Porsche Spider 550 berriarekin Salinas herrian burutu behartzen autolasterketa batera zijoala bere kotxeak aurrez aurre talke egin zuen beste auto batekin. Eta bertan hil egin zen. Aunque no escucho, ya estoy lejos de aquí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando me quieras rabiar. Y soy rebelde. Gauzat esango dizuet, hemen gaurko sarrera honi aurreko mendearen amaiera aldera jaiotako norbaiten nostalgia dario. Bai, ezak zeinena izangoan. Baina tira, zinemazari garenez, aipatuko dugu gaurko egunez jaio zela Elias Kerexeta Garate 1934an Euskal Herrian jaiotako zinema ekoizlea izan zen. 1988ko Donostiako zinemaldiaren zilarrezko maskorra lortu zuen. Eta sari ugari jasotako beste bat, gaurko egunez jaio baitzen Roberto Benigni, italiar aktore eta zuzendaria.
Berak idatzitako zuzendutako eta protagonizatutako film frankotan agertu da, maiz Nicoleta Bracci emazteak lagunduta. Italian ospe handia lortu du, eta azken urteotako aktore komiko hoberenetakotzat jotzen da. La Vita e Bella filmari esker, nazioartean ere ezagun bihurtu zen. Izan ere, Oscar sarietan gizonezko aktore onenarena, kanpoko film onenarena eta soinu banda onenarena irabazi zituen. Geroztik, Asterixen ekoizpen frantziarretan ere parte hartu du. Roberto! Federico, cosa fai? Cosa fai, Federico? Guazen ba aktore gehiagorekin. Gaurko egunez jaio baitzen Alba Flores, askok Nairobi gisa ezagutuko dute. Antonio Flores musikari eta kompositorearen eta Ana Villa antzerki ekoizlearen alaba bakarra da Alba Flores. Lola Floresen biloba eta abeslari diren Lolita Flores eta Rosario Floresen iloba. Baita Elena Furiase aktorearen lehen guzina ere. Hace familia. Antena 3 telebistako kateko Bis eta La Casa de Papel telesaietan aktore lanetan aritu izan da besteak beste. Now we need some space, 'cause I feel for you and I wanna change. Growing up alone, it seems so. Eta hemen tontamentian aipatu ditugu hainbat ikus entzunezko lan. Beraz, hauxe izan da ikus entzunezko ondararen mundu egunari egindako omenalditxoa. Bai, baina aipatu gabe utzi ditugu beste gertakari batzuk, egingo dugu sorta azkarra dita batean. Ados? Gaurko egunez, 1275ean, Amsterdam hiria sortu zen. 1980ean esne bidea baino 60 bider handiago den galaxia bat aurkitu zuen Hubble espazio teleskopikoak. Eta gaurko egunez, Amy Winehouse abeslari eta konpositore britainiarraren Back to Black albuma argitaratu zen. He left no time to regret. Baina orain aldira itzuli beharko dugu. Gaurkoan Idoia Xarma gure kolaboratzaile sensualenaren lehen kolaborazioa izango dugu. Nola bidaiatu jostailu erotikoekin? Horixe erakutsiko dugu gaur. Eta guk zuen anekdotak entzun nahi ditugu. Urrik! Horrez gain, kafe utxeko tartean Katixa Pere izango dugu gurekin, baletaren mundua barrutik ezagutuko dugu berarekin. Eta nik agenda ere prestatu dizuete, ea zein aintzoki bisitatuko ditugun gaur. Aizue, urriak 27 ditu gaur eta ostirala da, ongetorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Oiana Maritorena Gembe o The Woman in Black and White. Egun hori Iñigo jauna. Zuekin jaun Andreok korrik eta presaka gure laborategitik esnea berotzeko lanetan da bilen emakumea The Woman in Black and White. The Second Woman in Black and White, denak hemen txuri beltzen etorri dira gaur. Goi huri ezei zaran diagunon! Egunon, ostirala da! Esneari zerbait beltza bota Black and White izateko. Oso da. Sheridans. Eta hemen izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 653 du, goizak 10:04 oraintxe, urriak 27, gu 3, goiuri gabe 2, eta zuekin 11.000. Hoixe. Urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko hementxe gara, naiz irratian zarete bigarren kafean, ongi etorri?
etxetan ebiela. Bere itzala erturatu zait. Milaka buelta eman ditut izar artean. Azken aldian Hemendi bota digute egunon sorta eta Gorkak esan du nire maite duta da zuek ikusten nire etxeko telebistan. Tira, orduan, handi xamar ikusten gaituzu Gorka. Bueno, hementxe dabiltza txatean bueltaka, Spidermander egunon, Rekizap egunon, Indioker egunon, Gorka egunon, denei egunon, ongi etorri, zuen maite duta nahi baduzue, elkar banatu nahi baduzue, bota hemendik, baina guk maite duten tarteari hasiera gaur eskubitik emango diogu. Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Ba, nire maite duta da, hasteko, esaten duzunean, ara, badaukat maite duta, biharko maite duta badaukat, edo astelenerako maite duta badaukat, eta astelena iritsi, eta oroitzen zarenean. Hori maite dut. Zoragarria iruditzen zait, ez zaizunean azten. Ze, atzo nik esan nuen, badaukat biharko maite duta. Eta pentsatu nuen, ara, aztu egingo zait. Wow. Eta? Niri gauza bera Gogoratu pasa zait. alduzu? Gogoratzen duzu? Nik ez. Ni gogoratzen dut. Eta sartu naiz nire autotaldean maite duten taldean eta ez nuen atzu idatzi gaurko maite duta. Eta Idatzi bururatu egiten dituzue? nik hor botatzen ditut. Bai. Backup modura. Baina Ni fidatzen naiz. atzokoa ez dut gogoan. Ba ni bai, eta da bakoitzak duen mundua. Osa, gustatzen zait nola pertsona bakoitzak bere mundua duen, bere realitatea duen, eta nola kontzeptuek pertsona bakoitzaren mundu horretan esan nahi desberdina duten. Gertatu zitzaidan, atzo. Badut lagun bat, nahiko urduri dagoena, asteazkenean baduelako emanaldi bat. Hitzak ondo aukeratu nahi ditut. Eta nahiko urduri dago, eta esan zidan behintzat agurra prest daukat. Eta ari nintzen, bere audio bat entzuten, ez? Eta hori esaten zuen, behintzat audioa prest daukat, Agurra prest daukat? Agurra prest daukat, eta bla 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 bla. Bukatu zen audioa, eta gure lankide Imanolek esan zuen, zer daukazu ezkontzaren bat, eta nik? Ezkontza? Audio honetan inork ez du ezkontzarik aipatu, eta ez, baina nola, agurra, ez? Agurra ia prest duen, eta hoi, izango da, ez dakit ezkontzetan agurra dantzatu hoi da. Eta ni geratu nintzen flipatuta, wow, niri inungo momentutan, ez zitzaidan ideia hori etorri burura, nik banekien, ez? Bertxoi buruz ari zela, eta bertxo emanaldi baduela, eta orduan agurra, dela, agertzen diranean bertxolariak holtzara, botatzen duten bertxo sorta. Eta graziasko gintzidan, nola niri dantza ez zitzaidan burutik pasa, eta nola Imanoli bertsoa ez zitzaidan burutik pasa. Naiz eta biok hitz bera eta bueno, testuinguru bera entzun genuen audio horretan. Zera pertsona bat urduri zegoela, eta agurra gora eta agurra bera. Eta orduan esan nuen, bia ze politia bakoitzaren errealitatea, eta orduan nola hitz guztiek baduten, ez dakit, dauzkaten 1000 bizitza, pertsona bakoitzaren munduan. Bai, ni beste bat pentsatu, eta asteazkena aipatu duzu, eta datorrena asteazkena, santu guztien eguna edo da, eta zentzu horretan hartu eta agurraren kontua. Bai, pertsona bati egindako agurra edo lako zerbait, bai. Nere maite duta oianaren ostean esango dut. Edo aurretik nola nahi. Ados, ez tita baten esango izkizut. Ez dut maite dut ez bat, da, lehenengoa. Asko maite dute Tolosara etortzea astean behin, zuekin egotera, edo astean bitan, edo irutan izan daiteken bezala, asteburu honetan. Baina! Jo, temperatura aldaketa ez zait asko gustatzen, Donostian arropa bat jarri, iritsita, ze hotz egiten duen hemen Tolosan. Temperatura aldaketa aipatzen du Oianak, Iñigok oraintxe besoak luzatu eta ikusi dugunean streamingaretik mangamotxian dagoela. Bai, baina bueno, hori konpondu ingo dut, hemendik aurrea pentsatuta etorriko naiz, eta orduan berokitxo bat nunbait esartuta edo manta bat utziko hemen. Eta maite Goiuri, dut... gauzat esango izute, momentu honetan, Euskal Herriko 2 puntu aztertuta, Tolosan 14 gradu, Donostian 15 gradu. Wow! Kriston aldea. Sentsazio termikoa Donostian 11 gradu, sentsazio termikoa Tolosan orain izango zu 13. 11 gradu. Sentsazio termiko berbera, gradu bateko aldaketa objektiboa. Bai, baina 10 dira, eta nietorren nahi zenean lehen zan. Orduan agian, temperatura termikoan diferentzia handigoa esan. Ez?
Izu esatea, zera izu esatea. Lasai, baino oso pozik etortzen naiz, Poxik, bai. Ordu nahi badezu zure maite dut, Inigo. Bixi, nik maite dut, alineatzen direnean astroak eta lortzen duzunean, proiektu bat gauzatzeko implikatu beharrako jende horrik guztiak, pum, esatea, bai, justu aldet, bai, kodaratzen dit, bale, perfecto. Eta esatezu benetan, eta kentzezu gainetik kriston estres eta pixua. Bai, hori da nere maite duta. Eta ez dakit oian azu kotzaren kontuarekin amaitu duzun zure maite duta. Bai, lasai, beste bat neukan, baina utziko dut beste umateako, apuntatu. Igual, amaiketan boletineti bueltan beste maite du sortat egingo du. Oraintxe, aurrera guaz, Idoia Xarma agurtzera. Keep calm and Bigarren kafea. Gaiari hasiera eman nahi genion, baina elkar begiratu dugu Goiuri eta biok pentsatuz. Hola. Ze guapoa bestia hau. Kantu txarra, Eta izenburua? Flogo Blanche. Nola? Fleur Blanche. Bai. Zagin nola oskatu behar da, no? Ez oso ondo. Orsten. Diresia du oaren gainean. Wow. Bai, Finlandiatik Parisera heldutako musikariaren kantua da entzuten ari garen, hau? Orstenen kantua. Zakaso entzuleak pentsatuko du eta zergatik dabiltza Goiuri eta Inigo hola, flipatuta kantu batekin ez alduz ez zuek aukeratu kantu hau. Ez, hortxe dago koska, gure gaurko denboraldi hontako estreinuko momentua protagonizatuko duen emakume batek aukeratutako kantua dela. Da super aproposa pelikula baten amaierarako. Eta uzten dezu abesti bat, eta geratzen zara pantaiari begira hausnarketarekin, pelikulak utzi dizun hausnarketarekin, eta geratzen zara pantaia beltzean, hau entzuten duzu, eta bueltak ematen ikusi duzunarekin. Eserlekuan eserita mugitu gabe, jende guztia martxan jartzen da bitartean. Dauka pixkat energia Succession, bai, kantu honek. Killing Eve, esan barronek. Baita ere, bai. Pixkat Succession gehiago ez da. Bale, Succession gehiago da, bale. Goiurik hori izaten duenerako da, arrazoia daukadala, baina ez zidala eman nahi. Urria ondo sartuta iritsi da gurera, denboraldia estreinatzera, baina horreratu genizuen, Bigarren kafeak bazituela hainbat berrikuntza horten, baina sustraiei eta iraganari ere sendo helduko ziola, eta horrexegatik gurean dugu, aurtengo denboraldian ere, Idoia Xarma. Egunon! Gure barik atzalde hon esan bina. Bai, bueno, nik oraindik pentsatu dut urtea amaitura arte baimena daukadala konfunditzeko. Vale, perfecto. Gero ja ez. Hori da urte berri xasten den lehengo hilabetietan moruan ondiokan idazten duzula urtarrilak eta 2023 ez da gainetik 4. Esan nuen, denboraldia hasi genuenean horixe bera irratsaio honetan, eta begiratu zidaten gaizki, eta esan zidaten hori zuri bakarrik hartatzen zitzaizun, nik ez nuen apuntatzen data, ez dakize, eta geratu, nik pentsatzen nuen, zala esperientzia unibertsal bat, bai. Eta denak ados egongo zirela, eta topatu nuen paretan ere aurrean. Eskerrik asko idea. Pareta izpilu batien. Ze ona. Da, nadala konturatu unaz, kantua goreipatu dezuela pila bat, baina, ez zala garteko lehenengo aldixa.
Ez? Abestia entzun Jarrita dugu genuen? ja? Hola. Ze izan da, hasi nazen zuten, eta konturatu naz, behin jarri gauen kantu hau, eta gogoratzen dut gainera orduan, usteot txatian ero zuzenekuen, eta iruñek, jati zaben, idoia hori zer da, de Vampire Diaries sekua, eta, bien, Hala. afirmau, orduan, zuk esan duzuta, hori, pelikulaten bukaeran, ez nik abestia ezagutu noen, de Vampire Diaries, edo, kronikas vampirikaz deitxuriko telesail bati esker, nun, obviamente, dagoen erabilitza, sexu estena baten. Sorpresa, ez dut pentsetan. Entzule, Xarma Bilerak izena du, Idoiaren proiektuak. eta Xarma Bilerak izena du, Idoiaren playlist honek. Esan bida playlist hori, ez dala niria, baizik eta nirekin tailerretan parte hartu izan dauen pertsonak, eta nirekin elkarbanatzean nahi izan dauienei, aukeria mundotziet, eurendako kantu erotiko bat, niri gomendatzeko, eta horrekin fana sortzen poliki ondiokan oso gutxi dago, sartu lezke kantu gehiago ondio. Pero no aguanto más, vuela vigilia su jugar, vivo esperando. Kontua da, sexualitatearen inguruan ariko garela, aurten ere denboraldi guztian zehar, eta bi astelenez behin, uste dut, oiko moduen bi astez behin, ez da gize astegunetan etortzen zinen, ja? Astelenezan? Bai. Beraz, bere tokian, mantendu da Idoia, arratsaldetarik goizetara pasa gara, baina eguna bintzan mantendu dugu, eta sexualitatearen inguruan, uda osteak ekarri dizkigu, abia puntu ontarako aitzakiak edo. Baina bide batez, ustote beti itzen dutela, baina, azkenen, goiaz hemen denporatxue, ideiak apurtxo bat gastatzen badoiaz, orduan, batematek euki eskero ikertzia gure dauen, zeo zer, ez dakit, galderaren bat, landu nahiko dauen edo zein gai, gu beti, ni batez be, superbelarri prest, horrek mai gainera ekarteko. Oso ondo. Prendele fuego a la cuerda, si tu paredes revienta. Sé dónde estoy. Quiero fingir que revienta, salir de aquí si me tienta. Sé dónde voy. Quiero que cierre sus puertas, prendele fuego a la cuerda. Ora indiques. Kontatu beharko digu Idoiak zein den gaurko gaia, beraz? Behitu, egisa da, zela, aurreko denporaldixa ez tegi goraketan duzuen, baina galdera entzun behar izan hauen, en plan, bimen egin du berba gauza divertiduena, baina, nire atorra azkena eta etxen duzu berba fimos izana. Orduan, bide batez, uda hontan behuk izan dute gai horrei buruzko zela da, elkarrezketak, kasualidades, edo ez, Eta beste elkarrizketa bat urtean zan uda honetan, eta hori karretzuet gaur, eta da, sekula planteau dozue beste lurralde batera bidaiatzerakoan, edo, barne, esan da, barneko bidaiak dienian, batez be, egazkin, tren, erolakotxe garraio bide bat hartzen duenian, edo, hartu bidan konturen bat edo jostaio erotikoekin bidaiatzeko? Kantatzera nator kontu bat edo bi. Hori da, nik ez. Vale. Behin ere. Baina, Goiuri bai, uste. Bai, horregatik, orduan, esan dut nik lehenengo esan dut ez, eta hola, Goiuri, zelaia zuria da. Eskerrik asko. Sekulako drama eukin nuen. Bai, zea. Gai honekin. Venga. Baina ez zerbait gertatu zitzaidarako. Baizik eta gerta zitegenak hainbesteko beldurra ematen zidan, gaizki pasatu nuela. Gauza da, nik unibertsitateko ikasketak Donostian egin nituen, eta azkeneko urtea estatu batuetan egin nuen. Garai hartan mutil laguna nuen, eta esan nionean lastana estatu batuetara noa, eta ez dugu elkarri ikusiko, ez dakitzen bat hilabetez, ze zaila izango da bisitan etortzea. Elkarrizketa horren ondorioz, nire mutilagunak esan zidan, bale oso ondo, ze ondo, bazoa zela, baina bada ez bada,
ze badakizu Erasmusak eta nola izaten diren, tori jostailu erotiko bat. Vale. Tardon, oparitu egin zidan jostailu erotiko bat, nik Estatu Batuetan, nola, bera ben Gasteizen egongo zen, eta nik Kalifornian, eta kilometro asko dauden, Baina esan jostailu beste barikua. Bere falta jostailu erotiko bat. Baina gurut esan, eske gaur egun existitzen die jostailuak nun modu remotuan eta kontrolau leizken, eta bideodei bidez eta kontrolau leizken. Bueno, aplikazio bidez. Gasteiz San Francisco kontrol remotoarekin nahiko zaila iruditzen zait. Ez dut igual ondo azaldu, baina dauke aplikazio bat, eta aplikazio horretan, ustote, registratzen duzu jostailua, orduan, aplikazio bidez eta Bluetooth-ai esker, bi pertsonek aldaue zera hori kontrolau. Etzen... Interakziorako erramintan moduko, hori da, eta dau pentsauta gaina hori distantziarako egoeretarako, eta holan. Baina, bueno, pentsatu notetzala hori, pentsatu behar dugu gauza bat, honekin. Gaur egun erronka izaten da, ea musikariek adiz, entxaiatu dezaketen, bakoitza beretxetik internetarekin. Hor zein darazoa, atzerapen minimo batzuk, sexu harremanetan retardo pixkat, ez da zer pasat. No worries. Askotan ezkertzen guatatzen zaigu, pixka lehenago, beranduago, ajuste perfecto horren mito ere, ondo, baina ez da zer pasatzen. Benetan esango nauke, urrengorako ekarreko eta porra landu hau asunto hori, baina bueno, jarraitxu. Etzen, ez dakit, teknologia gorena. Vale. Zen, vibratzaile bat, gorria. Ai, que maravilla, gorrixa. Ez que estela da nahi roxak. Ez, gorria oso polita, boltsa oso dotore batean, eta, bueno, oparitu zidan, eta, bueno, hoxe, nire falta somatzen duzunean, hau erabili... Ez bakarrik zut nahi duzunean, bakarrik nire falta somatzen duzunean, hau erabili. Momentuan esan nuen, ze opari polita, ze ona, ze jatorra, ze modernua. Asko maite zaitut, eta ze ondo... Vale, hori izan zen lehenengo minutua. Bigarren minutua izan zen. Eta guain maletan, hau, Estatu Batuetara eramateko nola egingo dut, ze gaina, ikaskideekin nindoan, eta imaginatu goazela taldetxoan, eta batzuk ez ditut ezagutzen, eta aeroportuan esaten didatela atera gailu elektroniko guztiak, eta orduan atera egin behar dut, eta orduan ja hasi aurretik nire egonaldia Estatu Batuetan, jada eukiko dut, ez dakit, anekdota, ez dakit nolako ospea, bueno, ez dakit zenbat, Buelta eman izkion gaiari. Begiratu nuen Googleen. Zer egin, tal. Ikusi nituen, egin behar zena, hau da Googleen begiratu. Ze Googleek kontatzen dizkizu bakarrik gauza txarrak. Hau da neska batek, Dublinetik Parisera, ez dakitze gertatu zitzaion, eta aeroportuko poliziak postit bat jarri zion maletan, edo bla bla bla. Bazpade hemen abokatu baten telefono uzten dizut, olako komentario. Olako gauzak. Eta orduan nik, baina, buelta asko banizkion kontuari. Bai, eldu zitzen pentsetara igual hemen utzikot. Ikusi nituen, zein ziren aukerak, gorde, ez gorde, maletan sartuta, fakturatuta, edo kabinan, edo motxilan, edo boltsiko, jertxearen boltsikoan, edo, bueno, denetarik ikertu nuen, aukera guztiak baloratu nituen, eta jostailua geratu zen Tolosan. Zeiru iten zaizuen. Joa, pena bat. Jostailua geratu zen Tolosan, pena bat, azteko, beti dagoelako ondo eskura edukitza jostailu erotiko bat. Dudipe. Bi, jostailuaren helburua zapuztu zuelako, ze opariaren helburua zen han edukitzea, ze ez duzu zure mutilaguna han edukiko, harreman monogamo bat da gainera, eta orduan beraz, ez duzu beste ez urragizko zakik probatuko. Eta orduan, helburua da, hau edukitzea. Deskripzio nahiko zehatza. Bai. Oso ados, no? Nere faltan. Opariaren helburua zapuzu zen, eta geratu zen etxean. Ze gertatu zen orduan? Ni garai hartan gurasoekin bizi nintzela, eta orduan, nere beldur guztiak, ez? Ez dut eramango jostailu hau, ze aeroportuan lotxa pasako dut, nere zalantza guzti horiek erabaki nuenean etxean ustea,
xautu ziren, baina aeroportura iritsi bezain pronto pentsatu nuen, eta orain pasako ditut ezagitzen bat hilabete, pentsatuz nire gurasoek aurkitu egingo dutela etxean jostailua. Beraz, munduko oparirik txarrena izan zen nire osasun mentalerako. Bai. Barkatu Julen. Desde luego, estrés... Izajoa. Estrés momentu bastante politxak erregalutzen bai. Ez pixkat gai hola desbidatukoet parentesitxo bat egiteko, baina nola ikusten duzu zuek Erasmus parentesiarena? Nik eskas horren arrazoi bakarra Erasmusa baldin bada. Nik ere eskas, bai. Zagulotezan. Bikote horrek, beren bikote harremaneko aukerak edo erabakitzako mugak eta horrektanak aldatzian arrazoi bakarra baldin bada bat Erasmusian doiala, bai. Gaizki. Baldin badauz beste nahi eta desira batzuk eta beste egoerara beste modu baten beste modu bat, beste modu baten moldatzeko gogua ados, baina ez deixen izan arrazoia eske kanpora noia eta horrek implizitutik ekartzia gure harremanan gure harremanan adostasun horreitan aldaketa bat egon bidala bakarrik hori banoialako. Bai, ikusi barik zeintzuk dien norberak daukien goguak. Bai, ni ere ados, eta gainera diskurtso horrek pixka bat aspertu egiten hau, norbaitek esaten duenan ez dakit, hori, edo Erasmus egitera noa ez dakit nora, komentario guztiak dira, bai, eta baino bia libre, edo ez, bai, nire enpresak 6 hilabetetarako Alemaniara bidaliko nahu, 6 hilabete, eta hor, harremana, hor, nahi dezuna egingo duzu ez da. Bai, da modu bat apur bat, mantentzeko esan daigun mito hori ez, nun bikote harremanak aukera bat ikusi barik kartzela moduan ikusten dien, nahi dotenian pentsau, kasu hortan bikote harreman hori ez dauela inor bihartuta, bertan egoteka. Orduan, ez dakit, kontra esan bastante planteet, baina dudabarik esango nuke niretzako behintzat hori, oza, harreman horren parametruak aldatzeko bihar hori eukitxia, arrazoi bakarra izan da, ez eske Erasmusian noia. Bai. Ados nago. Eta zuria, zure ustez? Nik ez dut gaizki ikusten. Egia da, hobeto ikusiko nukela, baldin eta faktore gehiago sartuko balditako. Egoerara moldatuta, eta momentuko biharrei erantzutia, ez? Geixeu jartia como kanpo faktore horreik lehengo lerruan, lehen estu biharrian norberan biharrak, esan neuke. Eta nik bizizan ditute harreman irekiak, eta aldenago, baina hogeita bat urten, hogeita bi urten langa horretan, eta nik ezagutzen ditut ezagutzen dut denetarik. Ezagutzen dut parentesi hori iriki, bueltan harremanekin jarraitu eta ondo egon direnak, ezagutzen ditut parentesi iriki ez dutenak, baina elkarra bar jartzen ibili direnak etengabe harreman etxita zegoenean, bai iruditzen zait, badala pixkat trampital solitario. Zango nauk, nik adibes bai ezagutzen dut kanpora fan ondo egon, eta harremanak monogamoak izaten jarraitzu dau, eta bueltan jarraitzu baitxa, eta hori be posible da, lagurotez. Bai. Naixa baldin badau. Ez que horri gulotezan, niri pentseta jata, erabaki hori hartzia, ikusi barik zelan sentiruten dan pertsona bakoitza, bere espazio berri horrek sortzen eta holan, eta apura eta aurreratzia. Gero igual benetan egoten bada bihar hori, berbaen. Ez da gizan, pentseta jata apur bat, eldutasun puntu bat emutia zure bikotiakin harremantzeko moduai, eta esango nuke zaintza gehiago lantzen dela. Ez dakit, apur bat empatiko izaten hemen geratzen den pertsonia kasu hori baldin bada, ero bisake baldin bai askanpora. Eta gero gainera, parentesi hitza erabili duzu, gainera kontsideratzen da hori ez, parentesi bat egingo dugu eta gero bueltatuko gara harremanera, eta harremana egongo balitz bezala, aurretik zegoen puntuan, eta ez da egongo. Naiz eta adostua izan den, harreman hori eraldatu egingo da, eta akordiorik gabe ere eraldatu egingo da, harremanak 6 hilabetetan urte baten eraldatu egiten diralako. Orduan nahi kontzeptu hori parentesia egingo dugu, eta ez baino ez zara bakarra parentesia deitzen. Ez, bai, nahiko ikua dara esango nauke. Harremanetan ematen dira, harremanak aurrera egin ala momentu batzuk non negoziatzen den edo hitz egiten den, adosten den, haizu, nik harremana ireki nahiko nuke, eta
ados bagaude hori egingo dugu, eta igual lortu denbora batera, harremana itxi egiten dugu esperientziatzeigolako gustatu ez. Nik uste, hortik ere plantea daitekela. Duda barik. Zuk 8 hilabete pasako dituzu zuradineko testosterona festa batean, da hone giro batean, 22 urte dauzkazu, pues igual irikiko dugu harremana izaten jarraituko dugu noski, baina, bueno, harremanik izango baduzu, uste dut, eukitza hobea dela, ni hemen geratuko naiz, nik ere balin badauzkat izango ditut, edo danakoa, gero akaso ez dugu hau beharko. Irutzi zait bai dala egokiagoa, lehenagotik ere pixkat egoeran jartzea, ez milaka kilometrotara zaudenean, astea baino aizu, eske igual iriki nahiko nuke, bueno, barkatu, eske igual ari zera, ja, norekin irikiko duzun pentsatzen, ez da hor zailagoa egiten zait. A ber, ados nau, gauzia da, nik uste plantetan gabitzen gauzak, benetan gero, estrapolatzea, hori, dakotzunean, 22 urte, da bastante fikziozkoa, batez be, jaso duen erantzukizuna afektiboa, orduan hasi garen zuten zer dan hori, eta benetan landu, eta benetan praktikan jarri egunerokotasunean, esango nuke, nik esango nuke gure adinak, azten zarela apurrat kontziente izaten, ekintza batzukin zenbat mine monzeiken pareko pertsona horri, ero ez. Orduan, ez dakit, da txagat apurrat utopikua. Baina, bueno, dana posible. Beti benetako horren oinarrexo izen bihar da parekoakin konfiantza bat landuta egotia. Eta komunikazioa. Hori da. Eske horre barik. Baina gero bebai ez, badau lotur, o badau pentsaera bat esaten da ez, la distancia es el olvido, esaten da ez. Baina egisa da adibidez, bikote harremanek, hori ez, iraunkortasun hori bermatzeko ala nahi baldin bada, distantzia horrek, distantzian iraungo dauen denpora horrek, hasiera eta bukaeria baldin badauko, elitzake arazorik egon biharko, ala nahi bada. Problema dator benetan distantzia horrek ez daukonean bukaera data. Hor bai egon lizke ezin egon geixau, zalantza geixau, azkenen ez talako, elkar banatzeko gogoa daukotzun etorkizun horrek ez daukolako benetako presentzia bat, ez dakizulako noiz gauzatu elko dan. Orduan, bueno. Bastante egoera komplexuak izen lehizke, eta benetan nahiko heldutasun eskaketan daubienak biela. Interesantia da. Bueno, kontua da, Erasmusera joaterakoan, harremana ireki edo ez ireki, harremanea honego ez egon, jostailu bat, eraman nahi baduzu zurekin, estres asko sor diezazukela, pentsa, goiuri joan zan, mutila gabe, jostailu sexual gabe, eta iaia pasaporte gabe. Hori da, aurko gaixa erabiliko, egun ematen goiurin, egoera horretan aurkiketan bauzu zeuen burua, ez pasetako azken baten, hori. Orduan, jakin deizuen, eta nik ustot, zure kasun ez talako plantea, azken internetera joten dozu, eta segitxuan ikusi zeikelako gauza horrek, baina benetan, ez dau, jostailu erotikoak, ez dauz, egazkinetan debekatuta. Iruan lehizke, tranquil. Europak daukon aireko segurtasunai buruzko legedian arabera, zaten dugu, ez dau, arau espliziturik itxen dagoena berba, egazkin baten bidaiatu leiken jostailu erotikoekin edo ez. Ez fakturautako ekipajian, ez eskuzkuan, ez dau. Printzipioz, zure jostailu erotiko hori eskanerrati pasetan danean espadau emuten, zeu zer dan lehergailu itxura oso agerixa edo lehergailuz beteta egon leiken itxuria espadauko, normalien ez da egongo inolako problemarik kontroletik pasetako. Hori bai, gomendio txobatzuk emute aldera, bai da honena esatia kontroleko eskuzko maletan eroatia erabakitzen bozu eta kontroleti pasetan basara eta galderare matitzen botzue konkretua maletan daro izun horrei buruz esan egisa. Tranquil, esan bai, da jostailu sexual bat, listo, vale? Nik ustot zorionez gizartian bagoia zela aurrera eta bere momentuan satisfaierrai eskerre inzan buma eta bueno, zorionez ja apurrate danonagotan dauzen gailuak badiebe, badiela eta ez daula lotzateko moguko esebez, pentsetan dut bai, eskanerretan dauzen funtzionarixo eta langileek, pila, desberdina asako ikusiko dauiela, eta nik uste holan prekupetako azkenengo gauzia eukiko dauiena esaten botzazu maletan jostailu sexual bat daro iezula. Orduan, behin ja erabakitzen bau, eskuzko maletan eruatia, zer ditzake honena, jostailuak sartzea poltza garden baten. Egisa da, honi behintzate somatu izan dut, azkenengo bidaietan, ja asuntua ez tala hain zorrotzak, gailu elektronikuak ataratzeko bihar horretan, baina egisa da, nik bidaiatu izan dutenetan, nik hasiera esan dut, dutela planteau galdera, benetan momentu bat emedes nauz testo zalantzatu, ni maletan etorri izan da askotan nirekin,
baina, bueno, horren arira aurten zan apur bat. Eta hori, maletan egon eta maletan sartu, eta normalien ez da inolako galderei. Baina, bada espadabe, horregatik zendotzet gomendioa da, poltzagarden baten eruatia. Zeina horren arrazoia, edozein egoeria edozein dalata, benetan azkene etxemotzu zabaltzia eta etxemotzu etaratia eta eurek manipulatzeko poltzagarden baten baldin badauki ez dauki ezetan poltzatik atara. Eta kontuan eukisa zure gorputzakin kontaktuan jartzen duzun jostailu hori dala, normalean genitaletan erabiltzeko izango dala, hobeto zurekin harremanik ez dauko nino pertsona batek ikutu baino, poltzagarden baten bitxartez ikutzia, eta listo. Izango nuke. Gero bai, azkenean jostaiurotiko ez gabiz behar baitzen, baina lubrikantiak edo lixuak edo lakotxe gauzak eruaterak orduan, gaur egun behintzat, ondiokan bai jarratxu bihar die, eskuzko maletan eruen naizken likiduen maksimo hori ez gainditzeko, bale? Dala, mililitro, kerrespaldin banau. Berez, esan da dau, kenduko mendala, datorren urtera begira, egazkinetan behintzat, baina, bueno, oingoz, horixe, ez azkenen ez konfiskatzeko. Eta, beste, jostaiuna gabiz berbaitzen, eta, bueno, gehienetan ez, lubrikantien eta oso barkatu bibergailuen eta gabiz berbaitzen. Baina, baten bati por lo que sea, okurriruten bajako, eskuburdin batzuk eruatia maletan. Ui, egia da. Edo esposa batzuk, nahiz da plastikozkoak izan, seguramente zango zuen, barkatu, baina ze daro jesua hemen. Vale, beste barik, erantzun eta erakutzi eta listo. Baina... Eraman daitezke kabinan eskuburniak? Plastikozkoa baldin badie, bai. Ella azti eskuburniak. Ez, baina, bueno, azkenean eskanerrian hasiera baten itxuraz bai ikusiko dituzte, orduan, momenton bai eskatuko dutzu seguramente, edo, bueno, esan demotute gisa, burdinezkoa baldin badie, ikusten musu giltza dela pora jostaiozkoa, edo pelutxezkoa baldin badie. Oi, Samarron, eraman barbali bai duzu, luma arroxak eta dituztenak. Ikusten da apur bat... Bai, baina, esan nuke hor ja... Ez dakit hor zalantzan dauket. Kontrolean dagoen pertsonaren arabera ongo zara. Bai, hori da... Neri kendu dizkiate gitarra baten sokak. Bai, kontrol batean. Bai, Bai, bueno, kendu dizkiate gauzak, osea... Kerrando. Atera, a ver, ukelele hau, eta, a ver, pero, gauza batzuk... Aspertutan hau, a ver, jo ukelele. Gitalelea, ez da, baina... Guazen aiz behin zea batekin, bisado batekin duda zutela, zenik kamara eta lenteak eta nera matzan, baina musikari jartzen nuen ere bisadoan, ze hainbat herrialdetan, eta pilat herrialdetan ebilen, arazoak ematen dizkizu. Nola gitalelean eraman eta bar da. Eta horren materiala ez, eske irakasleare banaiz, eta umentzako material pedagogikoan munduko musikak kiston trolak sartzen izkien. Ez jartzeagatik kazetari nintzela. Eta, a ber, kontrol batean gitalelea jotzen. Baina bai, gitarra baten sokak enduzizkidaten, eta beste zerbait gogoratzen ez dudana, baino... Impacta usotzu nola zeo zer? Bridak. Hombre, birridak ez nizak dela ezin dieruen, hori ez. Eta eskuburniak, bai. Bai, ez, lertu da zu. Gomendio honein barruan, eskuburnixe inguruen jartzen dagoena da, parientoketan jatu nahi, umipiko dotzazula benetan sinesgarrixa dan eskusa bat. Apur bat, zalantzak agertzen basa, seguramente kendu ingo dotzue. Aizu, ikusten ari naiz, tamainak ere eragina duela. Zertaz ari gara, hori beste gai bada, goiuri. Hori beste gai bada, mesedez. A ver. Egazki. Ez, osea, aurrera egin bar dugu laizter eta desbideratzen. Bai. Egazkinaren tamaina diozu. Ez. Venga, ba, saldu. Jostaioaren tamaina egazkinera sartzerako orduan. Ikusten ari nahi zemen webgune batean jartzen dula 17,5 zentimetroak gainditzen balin baditu. Bueno. Aerolinea asko arazoak jartzen dituztela. 17 terdi. Hori da aeroliniak patriarkatuaren esku daudelako eta 17,5 baten batila konplexuak sortzen dizkiote. Eta maskulinitatea azten da pixka eta euskorri izate. Aiema bartu zeik eberrometan, baina sinistuko nuke, 17,5 da, bataz beste gaino pixka gehiago. Bai. A ber, barkatu zatea, baina vibragailun geixenek edo askotan mikrofono itxurako geixenek 20 inguruan ibiltzen die. Así que ez dakit. Zure mogikorra izango da 17,5. Bide batez ez dut uste kontroletan jentia gongo da nik neurgailu batekin. Hemen jartzen du 17,5. Zetik gora arazoak... Bueno, hori ja, arazoak ez dakit, baina bai gogoratzea gureko nauke garrantzitsua dela eta bueno, gaur egun nik uste oso, bueno, edo errestasun handixakin ikusten dut nik behintzat nire inguruan internazionalki bidaiatzia, eta benetan oso kontuan euki biharrekoa dela leku batzuetan, eduki erotikua daukian sexu goztaiuak, liburuak, bideuak edo LGTBI kolektiboko edo zer eramatiakin
eramatia barkatu, kartzelakin zigortuta dauela, vale? Orduan, mesedez, lengo informau, nola soiesien, zede daro iesuen, benetako apuro bat ez bizi behar ezeteko. Kasu honetan, Indiara, Arabar, Emire herrietara, Bale, eskerrik asko. Yemenera, Sudan, Nigeria edo Vietnamera bidaiatzen bada, benetan momentuen berrikusi indarrien dauen araute gisa, bidaia preparau aurretik. Berrikusi beti, ez soilik jostailu erotikoi dagokienez, ze agian hemen ez dakit aspirina bat oso ohikoa izan daiteke, baina bapatean topatzen duzu, Bulgarian debekatuta daudela. Kontu handia lo egiteko pastillekin. Bai, benzodiazepinak polemikoak izan dizke, baina, izan duten moduan, ez bakarrik hori, sexu goztailuak, liburuak, bideoak, edo zein pegatina, propaganda, eukigeikena, sexu edukisakin lotutakua, loro. Egisa da, horren, apurra saltzeetan ibilinaz, eta topadot, ilga.com deitzen dane webgune bat, ilga.com, eta bertan, resources apartauera fan, eta world maps, eta bertan ikusi geike momentuko ZDBQ dauzen lurralde bakoitzean, sexualidadiai dago kixonez. Ilga, Y-koz? S-I latina barkatu. I-L-G-A. ilga.com. Neri zita gertzen webgune hau? Nere ere domeinu hori... Behiratu Googleen bestela, igual gaizki apuntaut, baina, ilga, eta bertan ilga world maps. Da, ilga.org. Bale, barkatu. Ilga.org. Barkatu, barixe. Eta betzatak webunen nahiko interesgarria hori. Resources atala erafan, bertan world maps, eta dos mapa desberdinan, nun bat dan hori sexualidadiari lotutako DBQak eta mundu mailan. Osondo. Beste gauzatxo bat kontu enoki behar duzuena da, zoazen herrialdean elektrizitatearen tensioa zenolakoa den, ze jostailu guztiek ez dute onartuko 110 voltiotako karga sistema, eta akaso zure oporrak oso zoriontxo hasiko dituzu, eta pixka buru makurrago bukatu. Horregatik emetik inbionik apurat pilen apologia, vale? Ni badakitu inbertan dano gare oso berdeak, eta zera, baina, pilak erabili daizke, bere puntuen birziklatu, eta piladun jostailuak bebaidie oso eraginkorrak. Akasu hontan igual, hobetutan. Bai, edo pentsatu adibidez, zuen aparailuak akaso korronte horrekin ez, baina powerbankekin funtzionatzen balin badu, powerbanka karga dezakezuela eta horrek aparailua, baina pixka pentsatu. Bai. Orokorrean gero eta gauza gehiagok funtzionatzen dute, 110ekin, baina badaude arazoak, edo depilatzeko makinak, edo afeitatzeko makinak eta bapatean geratzen zara ez aurrera tezatzera. Baina bidaiatzerakoan kendu pilak, jostai hori. Ea, hasiko ote den maletan kilikoa, eta ez hori bakarrik. Beste bukaerarako dauzkete gomendioak apuratu lan gordeta. Gero gisa da, azkenean oin arte ingo berba, egazkin mies bidaiatu ezkero, baina, trenez, autobustez edo itxasontziz bidaiatzen bou, egisa da normalian, ekipajia eta faten dan elekuetan garraio honetan aire girotua edo birogailuak daukiela. Baina kotxien bidaiatzen duen egoeratan, eta batez gure maletate gixan faten dienean, bada kotxeko espazio bat ez behuda gara izan eta hori behartuko temperaturia pila bat igoleikela. Eta kontuen neuki bida gure jostailuan materiala kontuen neuki, ze temperatura oso altuek bai kaltetu leikie bai forma, bai funtzionalidadia. Egisa dabe bai, naizta jostailu gehienak badauzen hori temperatura aldaketei aurre itxoko, baina gomendio orokorra bada bero iturri batetik gertu baldanda denpora gutxien mantentzia. Kuriosia de moduan, bai pilak eta bai baterixak daukien jostailuak, hau da, dilduak ez dienak, bero baldin badauz, edo temperatura bajuetan baldin badauz, eurene funtzionalidade hori apurrat murriztu itxen dauz. Naizta karga atope egon, edo pilak atope egon, azten die funtzionetan poliki orduan, etxoine temperatura normalaten jarri arte eta gero erabili. Eta temperaturakin ez ezik, ezetasuna behizen leike arduratu alduzkun zehozer, baina, kontuan eukitza jostailu gehienak gaur egun ziprestinentarako preparauta dauzela, edo urperagarrixak diela, printzipioz, ez dauela arazorik egon, ez dala arazorik egon bieko. Eta gero, nik lehengo aldez bidaiatu eta urten trenien, eta konturatu naz, bidaia luze askotan bertara heltzeko garraio handenera heltzeko, gurean trenian bidaiaketan bozue, hori ekipajian kontrolak itzen dienak praktikamente gazkinetarako diene oso antzeko. Geltokiaren arabera. Hori da. Orduan,
beste bari jakin, apurrate gomendioak hasieran konta ditzugunak gazkinerako, balixoreikela honetarako bai. Eta bueno, baina danadala, gomendioak emun ditugu, ez? Behin kontrolera eta heltzen garen ian, ze inbieko gauken eta holan. Baina klabea apur bat handixabe baldin bada, bidaiatu aurretik jostailua bierdan moduan preparatzia, bai bidaia hori kalte barik itxeko, eta gerora, bainolako arazorik ez eukitzeko. Orduan, nahiz da dan gauza bat, danok dakigula, baina, bueno, seguramente ez dugu itxen inbieko gauken moduko beste, da jostailuak erabilita gero inbidela garbitxu. Eta ez bakarrik garbitxu, honena izeten golitzak airian lehortzen guztia, edo, asko gota, sapitxo batekin, edo. Eta zer erabiliko dugu garbitzeko, ura eta jaboia, baina jaboiak geixau gorputzeko gela izango litzakena, eta ez fairi, aukeran. Eta gero, ze pasetan da, bidaiatu bierbu jostailu batekin, baino geixaukin. Honen alitzake bakoitza beraldetik gordetia. Nahiz eta puten den gogua, aldanak oran poltza baten sartuta, aurrera, elkarren artien talkarik eta ez egoteko honen alitzake. Eta zer erabiliko, zuk esan duzu lehen, ez? Delako poltza dotoria zeuken jostailuarek. Bastakite jakingo zuen, baina jostailu geixenek esango nuke, ez dakarte jostailua gordetzeko poltzarik. Eiba. Da gauza bat bastante oikua. Eixa presioz gora zoia zen einean, normalian presioan zati bat beti faten da, hori poltatxo bat euki deixien, baina bestela holan gauza estandarrak txikitsuak eta oikuena da ese kartia poltzari gordeteko. Orduan, ze aldeu erabili? Edozein ezezer, gaur egon algodizko poltzak edozein lekutan gauz, eta txar baten kaltzetin bat be erabili geike. Honek gordeteko. Esan moduan hori gomendagarrixa bakoitza beraldetik, batez be silikonazkoak dien jostailuak, gorputzerako agradablienak diena alde batetik, baina hobeto da, euren artien material berekuak dien jostailuak ez gordetia alde batera. Bixak elkarrekin. Adibidez, galdera bat jaso izan dutena behin baino geixautan da, eta ez da hobeto golde beharrien poltza baten aparte fabrikatzaileen kajan mantentzia, ekartzen dauen OE plastikozko OE horretan, eta ez dakiz zer. Eta izen leke oso ideia goina, baina zuk pentsau, higieniai dago kixonez eta kaja hori nundi datorren eta zuk ez dakitzula. Orduan, albada, poltatxo baten, zeuke... Asko zobeto. Zango nuke baiet. Eta gero, bidaiai berai dago kixonez, hobeto, jarri biharrean maletako alde baten, edo zabalketan duzunean eta bertako zorrotxuen, aldana maletan erdixen jarri. Arropa zinguratuta, ez egote muteko golpiak, eta hori xe, dozein gauza eta arindualizeteko impacto hori. Gero, goiurik ondo esan daben moduan, pilekin funtzenetan badaue, kendu, baina hori egunerokoan bebai, pilak daukien jostailuak erabilitzerakoan, gero, pilaketara, aparte, ez da konsumitxo iten diela gu jarretxa baldin mauz, baina gisa iraunkortasuna murrezten dela nahikotxo, eta baterixa eukiezkero, hori, edo eta jostailu modernoa dauzko bila gaur egun, eta badauz batzuk eskentzen dauiela blokeo modu bat, nun zuk aldozun botoiak modu baten sakatuz, hori, jostailua blokeauta utzi, hori kondesan dabe moduan, bidaian ziar ari esazteko apur batola. Dantzan. Te toca morir lento. Hoy te toca morir lento. Hoy te toca morir lento. Hoy te toca morir lento. Eta hori xema gaurko sekartxako informazio ditu. Ze ona? Baina ze ona, hori historia bat eukitxea gainera hemen lehengo pertsonan gotetakoa, Note dago jostailu hori orain. Baizea? Hori bai ez nagoela, espero. Bai, ez dakit nun dagoen. Espero, gordeta bali mago pila jarrita zegotea gordeta. Desde luego. Deskargadu nahi zengo zon igual. Ez pilak zeuzkan, bai. Honena. Baino, ez egia pilak ez da izen bat urte zor jarrita bai egon badira, goza txarra. Ez eta ordutik... etxe asko igaro ditut, asko aldatu nahi. Ni uste eta mai galdetu biharko zotzazula. Guantxe dituko jot. Susto arramango diozu galderarekin. Edo akaso, ez? Eta akaso egon izu. Ai, nola azuketzen hori biltzen? Niretako hartu nauen. Kajoian daukat. Que paura intorno a la fine del mundo.
Sopra la rovina sono una regina. Ba, Idoia Xarma, bi aste barru ikusiko dugu elkar, eta izango dugu berriz ere batetik bestetik aritzeko aitzakia. Hori da, placer ba beti be. Urrengo astean ere, bi aste barru, udak utzitako aitzakiaren bat izango dugu abia puntu? Bueno, bai, elkarrezketak nik uste dut da gara isoakin lotuta dauzela, batez be denpora gehiago dagoelako. Zaindu. Berdin. La crisi generale ti saluto con amore. Con le mani, con le mani, con le mani, ciao ciao. Con i piedi, con i piedi. Eta gu bagoaz bixi azken ordukoaren bila, naiz irratiaren estudio zentraletara, bertan dakau eta zai egoi belategi lankidea, segituan agurtuko dugu, dena daukagula orain bai, egoi belategi, egunon. Egunon ekipo bai, zer modu zaudete, azken ordukoarekin gatoz, eta noski Gazara begirakoa, bigarren gau batez, Israelgo indar armatuek Gazako zerrendaren aurkako lurrezko erasoa abiatu dutelako. Motza izan da, baina erasoa lurrezkoa berdin. Beit Hanun eta Albureij errefusatuen zelaian izan dira zehazki militar israeldarrak 20 palestinar baino gehiago hildituzte bertan bombardaketen bidez baita ere horien artean kazetari bat eta beste 4 palestinar hildituzte azken orduetan Zisjordanian. Osasun ministerioak zehaztu duenez orain arte 7.028 pertsona hil dira 2009 aurtartean eta entzunongi 18.500 palestinar inguru zauritu dira Gazaren aurkako aire erasoen ondorioz. Noski eguerdiko 12etan sakonduko gula guzti honetan, baina gure gaurko gonbidatorekin ere aurrera egin behar, konponbiderako giltzak lelopean dinamika berria abiatu duelako sarek urtarriaren 13ko manifestaziora begira. Giltzekin ateak itxi edota ireki daitezke, bereziki etorkizunera begirakoak zabaldu nahi ditu sarek. Baina horren aurretik, iraganera hiltzatzen gaituzten horiek istea dagokigula uste du Naikari Iturbek. Ateak istea dagokigula iruditzen zaigu ez, pixkat iraganera betikotzen gaituzten ate hoiek itxi. Ate batzuk itxi gabe ere zaila delako ez, aurrera egitea, eta behin betikotutako ez, atzera betikotzen gaituzten ate hoiek itxi eta gero, aurrera begirako ateak irekitzea dagokigula, konponbiderako ateak irekitzea, elkar bizitzarako ateak irekitzea, etxerako bideak irekitzea, ateak irekitzea da gure helburua eta horretarako argi daukagu giltza gu geuk izan behar dugula eta guztiok izan behar dugula. Horren inguruko xetasun gehiago ere, eguerdiko 12etatik aurrera, eta amaitzeko beti bezala informazio praktikoa, baino trafikora begira jarri baino lehen, Donostian esan behar CO2 emisio txikiko gunearen ezarpena 2024 urtearen amaierar arte atzeratuko dela, eta pixkanaka ezarriko dela gainera, udaleko iturriek zehaztera eman dutenez. Donostiako zentroan CO2 emisioak beraz mugatuko dituen eremua izango du bai, baina uste baino beranduago eta gainera uste baino motelago ezarriko da. Olatz, jartza zinegotzien zungo dugu. Eta kontua da, proiektu hau transversala dela, oso konplexua, erpin asko dituena, eta horregatik, eta proiektua Donostia eta Donostiara datozenentzat hain garrantzitsua izanik ondo egin nahi dugu. Hortan ari gara, udaletxeko... Mugikortasun zinegotzeak osoko bilkuran azaldu duenez, emisio txikiko gune baten ezarpenak herritarrengan sorditzaken eragozpenak direla eta erabaki dute prozesua atzeratzea eta baita moteltzea ere. Proiektua zeharkakoa oso konplexua dela gogorarazi du Jartzak eta beraz ondo egin nahi dutela nabarmendu du. Zentzu horretan argi utzi du badakitela zertan ari diren esan behar lehenik eta behin soilik etiketa berdea duten autoek sartu halko luketela Donostiako zentroa, baina esan bezala guzti hori 2024ko amaieran izango da. Hortik aurrera tono altxatu du Jartzak esateko onartezinak direla kritikak haiekiko errespetu falta bat direlako. Goizteko 11:04 minutu ditugula, gutxi gehiago aipatzeko trafiko zuzendaritzak diolako lasai ditugula Euskal Errepideak tenore honetan, beraz berriz ere konexioa bigarren kafeari utziko diogu eta gure aldetik bueltan izango garela eguerdiko 12etan beti bezala informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko egoi belategi guk aurrera egingo dugu eta segituan gure urrengo gonbidatu ere aurkeztuko dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Eta aurrera egiteko zera kantu bat, eta kantuaren protagonista segituen telefonoaren bestaldean. Aipatu ditugu azken astetan nobedadeak iristen hasi direla, asteburu horbildu bezala Durangoko azokak sortzen dizkigu. Bueno, halako bizigarriak, gustoko ditugun artisten kantuak ere heltzen doazelako, eta ez usteko ederrak eramaten ditugulako, edo ez ustekoak, edo tira, bai ez da penak ez da, baina entzungo duzu hau eta segiton aurkeztuko dizuegu bere sortzailea. Ametxetan emiela bere itzala erturatu zait milaka buelta eman ditut izar artean azken aldian gehiagitan etortzen zait inor gabena oenetan dena egin nahi dezertara iritsi zinean bapatean gina dut bular artean arnaz biabiatu eta berriz 2021 ilundu aurretik aurkeztu zuen 5 kantuek osatutako EPA eta gurean ere izan zen intza, baina iritsi da 2023ko uzta hontan beste lan eder bat. Utzidazu arnasten izena du, aurrerapen kantu honek Durangoko azoka baino lehenago, azaroaren 23an disko osoare argitaratuko du intzak, baina aurrerapen kantu honek bideoklip eta guzti, streamingez jarraitzen gaituzuen ikusten duzuen bideoklipa eta guzti, atzo arratsaldean, gaur gaualdean, egin du estanda gurean, eta nahi genuen, Intza Unanuerekin lan honen inguruan aritu. Intza, egunon eta ongitorri berriro, bigarren kafera. Kaixo, egunon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, lehenengo gauza badakigulako sorkuntzan munduan gabiltzanok, horrelako, erditze batek sortzen dituela burua uste, buruko min, urduritasun, kezka zalantza, eta bapatean hau agertu da, eta ordu gutxitan sortzaileak jasotzen du. Mimo pixka bat eta mimori beharrezko izaten da, nolako izaten ari da goxotasun hori, ordu gutxi garo dira oraindik, baina zein da lehenengo gorputzaldia edo kantua bateratzeak utzi dizuna. Egia esan, enaitzai asko erreparatzen erantzun nahi, ez egoteko egun osoa urduritasun hortan urgilduta, baina egia da, lehenengo pertsonak idatzi dienak zoriontzen eta oso pozgarria idala izaten jasotzen nahi dan erantzun hori. Ari gara bideoklip ederra hau ikusten eta Oiana Maritorena, gure arte eszenikoen gonbidatu izan diren asko ere protagonista ikusten ditugu. Egia esan euskal dantzariek asko eman digut ere bideoklip gintzan eta askotan jotzen dugu zuen gana horrelako lanak osatzerakoan ederra delako. Hortxe ikusi ditugu aurpegi ezagunak, ez da? Bai, gainari nintzen pentsatzen, baten bat ere berarekin jarri naiz dagoeneko harremanetan, eta horretan nire makinatzen nahi nintzen. Pentsatzen ez, nor gonbidatu, zer kontatuko te digun. Oso ederra da bideoklipa egia esan. Intza, El Tigre Estudiotan grabatu duzue, Jon Agirrezabalagaren produkzioarekin, aurtengo udantzear, eta esan dut azaroaren 23an hilabete barru edo aterako dela. Hori baino lehen oraindik bigarren aurrerapen kantu bat dator, eta Durangoko azokan izango zara, ahotsenean ere zuzenen ikusteko aukera izango da. Badator lan luze bat, eta ez dakit, aurreko lana gutxi etxi gabe, baina beti ere lan labur bat, epe bat, arinago egiten da, akaso erresago egiten da, baina horrelako lan luze batean murgiltzen hilabete askotako lana dago, eta pentsatzen dut hor badagoela, ez? Gogoa, urduritasuna, dena pilatzen dela hilabete hauetan edo aste hauetan gertatuko denarekin, ez? Bai, hori da, azkenen lehenengo epek askotan erabiltzitugu erakusteko zer etorri daiteken etorkizun baten, ez? Azkenen ja lan luze bat lantze horrek, bai denboraldetik gehiago eskatzen bezala, nik uste presioare oso bestelakoa dela, ze hau ja, beste kataleju batzukin
behiratzen da produktu bat izatea. Hola, ja, 10 kantuko EP bat, eta bai, prozesuare, luzego eta diferentia izan da. Azkenen EPen, pixkat, guk talden landu genitun kantak eta hori grabatzea junginan, eta bain gontan, onda beste produkzio bat esan dezun bezala, Tigre Estudiotan Jonekin, eta horrek eskatu du, demora desente gehiago gainen egotia, bestera bateko lanketa bat ematia, eta maitaren ikuste pixkat, horri jarraiki doala baitare. Aipatu duzu produkzioa intza eta, lehen entzunaldietan, ze batzuk egin dizkiogu ja, nabari da hor ere aldaketa bat, ez aurreko lanarekiko, ez da egite produkzio landuago esan daiteke, baina behintzat beste kolore edo beste esparro sonoro batzuetarako hurbilketa, eta gainak gogoan dut, honi buruz hausnartu genuela, hemen gurean izan zinenean, ez, aipatzen genuen etorkizunera begira, eta, bazenituen buruan, ez, aipatutako beste kolore, beste tesitura batzuetara jotzeko gogoa, eta egin duzula, esan daiteke, ez, badagoela hor saltotxo bat. Lehenengo epia, esan dezakegu askoz organikoago bezala zala, hemen gehiago jodez, pixkat, soinu, sinte elektroniko xieta, eta baitare, tesitura desberdinana komentatzen zenuna, adibidez, diskontan nik uste nabarituko duna entzuliak izangoan nire agotxan beste erregistro bat. Igual orain arte oso gorako tonotatik eta entzun diaten bezala, diskontan pixkat tokera mandion, nire tonu basuago ire beste efektu sonorifiko batzu bilateko asmotan. Esan dugu diskoa badatorrela eta aurreratu duzu zuk ere, disko kontzeptuala izango dela, eta aerik baduela hor, dikotomia batean murgiltzeko intentzioa. Egoa eta intuizioaren arteko dikotomia horretan, konta iguzu, nolakoa da talka hori, nolakoa da egoa eta intuizioaren arteko elkarbizitza hori? Pixkat, disko hau sortzeko idea kontzeptualde hortatik anjutia sortu zitzaian, dala 2 edo 3 bat urte, zinitzanen pixkat kontzientzi gehiago hartuz, barnea eusnarketa horietan zergaitik ditugun gauzak, zergaitik gehan bezalakok, eta hor sortu zitzaian pixkat, komentatzen zenun egoa eta intuizioan arteko borroka edo dikotomia hori, zenbat gauza egiten ditugun eguak eraginda, pixkat, egua dalako eramateiguna atrebentzi horretara, baina baita ere pixkat batzutan gure kontra jotzen duna, hor sartzen dira, bestek ze pentsatuko duten eta holako kontu. Eta intuizioa, gehiago da, pixkat eramateiguna, benetan inai deunea, benetan gu garena izatea, eta orduan pixkat kantu guztik dabiltzala, lerro hortan tirabiran, batzuk egoa eta zitzitugu, besteak intuizioa eta besteak bilan artean aurkitzean puntu horietaz, danak pixkat kontzeptu horrekiko lotura bat. Aizu, minutu gutxi hauek nahi genitzen zurekin hartu, kantua berriro entzungu dugurrengo minutu hauetan, baina esan dakoa, gurean izan zinen eta gurean bigarren kafe hartzeko gonbitea ere bide batez luzatuko dizugu, lan berri hau aurkeztera gure elkarrizketa akustikoetan, eta plazer baduzu. Guretzat dintzat izango da plazerra, eta orduan disko osorik, lasaiago eta luzeago, aztertzeko aukera izango dugu. Zondo, bertan izango nahi dezuenen. Eskerrik asko gintza, besarka dondi bat. Gero arte. Bar gauean ametxetan ebiela, bere itzala erturatu zait, milaka buelta eman ditut izar artean.
Goizeko 11:16 minutu ditu, eta bagoa zaurrera segituan, Oiana Maritorena genberen eskutik, asteburuko arte eszenikoen planak ezagutzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko kantu. Gelditu dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, zenbat inertzia, zenbat sasiraultzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan, orruako gau baten. Asteburu korapilatxoa dugu bigarren kafea egiten dugu, no? Egin gizun asko, gauz asko. Lana, konpromezuak, planak, aixia, dena. Baina onak, ez? Onak. Baina lana. Hala eta guztiz ere, zuentzat prestatu ditugu arte eszenikoentzako plan mordoa. Zuek joan, eta gero guri txatean kontatzeko, zer ikusi duzuen, zer gustatu zaizuen gehien, zer gomendatzen duzuen. Hori da, eta tira, bihartik hasita, ez, gaurtik hasita, gaur ostirala da. Bai. Hau, entzuleari kontatu harri dugu, Oiana joan den urtera arte ostegunetan etortzen zen, eta mai ostiraletan. Aurten biak irauli egin ditugu, bata ostegunetara, beste ostiraletara. Eta goiurira biok bizi gara krisi temporal batean, edo nortasun temporal krisi batean, esango nuke. Bai, gaur gertatu zait, gaur urriaren 27 da, ostirala da, eta begiratu dut, pasaden urteko urriaren 27an, ea zertaz aritu ginen izketan, ze guraldi egiten zuen, ze batzuetan komentatzen dugu, gaurko guraldia, eta orduan sartu naiz duela urtebeteko gidoiera, eta noski, pasaden urtean, urriaren 27, etzen ostirala. Urteak ez dulako horrela funtzionatzen. Osteguna zen. Eta Oiana mentzen. Eta Oiana zegoen, gidoian, eta esan dut, etxoin, nola da posible? Gaur Oiana etorriko da, eta lehen urteko urriaren 27an, Oiana zegoen, baina eguna, bai. Karo, askotan gertatuko da hori. Nastuta gaude. Asteazken ari zen denan, eta Maik esaten duena, biharko saia nola daukagu, sentsazioa daukat, astea bukatzen ari dela. Eta gero, ez beste egun geratzen dela. Guzurre, bai. Hau da, Maritorena ez, maratoiak. Maratoiak korritzen ari zarenean, elmugara heltzen da, ez beste buelta bat faltada, ez? Maratorena. Maratorena, bira, esakolaz diatu lako hori izan. Oiana Maratorena. Oiana Maritorena, noiz baita erabakitzen bali baduzu maratoi bat prestatzea. Oiana Maratorena. Begira. Gaurtik hasita urriako 27 ostirala, eresia lurra harin bekizu ama. Haze izen ederra duen lan honek, nik ikusteko aukerarik ez dut izan, baina. Oraindik ez? Ez da nik ere. Begira, zizur nagusira joan zaitezkete. Bai, egia da, nik uste dut arte batez akaso ez direla emanaldiak eta eskaintzen aritu, adibidez esango nuke Neko Gil oso murgiltua dagoela ere bere sorkuntza prozesuetan, dantza ikuskizun ezberdinetan, eta horrek ere askotan, zailu egiten du ez, emanaldiak ere eskinalizatea agian. Baina, berriz ere mentxe ditugu, gainera Oier Zuniga bera Iruñakoa izan da, hortxe, hurbil Zizur Nagusiko kulturetxean, atxaldeko 8etan egongo baitira. Sexberdinak Tantiaka antzerkitaldearen lan hau, Telmo Iruretarekin, eta kasu honetan uste dut Miren Arrietak egingo duela, edo Aitziber Garmendia ordezkatu egiten du emanaldi honetan batzuetan, eta esango nuke Miren izango dela, Sopelako Kurtzio kulturetxean atxaldeko 8:30. Joan den astean, lan hau aipatu genuen, Isladak, Eskoriatzako Zaldibar antzokian 7etan eskainiko dena, eta beraiek esaten dutenez film labur tankera du. 4 zati dauzka, 2 euskaraz eta 2 gazteleraz, eta horixe da eskainiko dutena. Miradi, Eulalia Abaitu Andre Begietan, gero eta emanaldi gehiago eskaintzen ari dira lan honekin, joan den astean ere aipatu genuen, eta badituzte aurrerantzean ere, Bermeon egongo dira, kafe antzokian 8etan, eta Eulalia Abaitu argazkilariaren lana ezagutzeko aukera izango dugu, antzerki eta kantuaren bidez. Tolosan bertan, uste dut hemen ezingo dela inor joan oso lanpetu eta kulturekintza asko dituzuelako gaur, ezta? Bai. Ez dakiz gertatzen zaiongo Juriri? Lertzen ari da? Gure lankide Julenek idatzi dit. Esateko. Maratorena esan dezu? Tanik, bai, ez? Txistenetik. Eta erantzun dit, gutxi gongatik dago jendea martutenen. Con construir una
Julen Goikoetxea faltan botaze bagaituzu, zato zonata kafea jarriko dizu, lasai egon. Bakizuen eri horrek normalean, Maritorena jartzen nuenean, Marimorena jartzen duela beti, alda ez zuzenketa, bere ala zuzentzen. Bazarelako? Marimorena, ez da jenik. Zure azal kolorea bada... Gardu jende askok Marimorena esaten zian. Marimorena. Eta oianak bronka bat atzen zizuna, esaten zuen, Samon taula Marimorena. Martutenera zuen. Bueno, be Martutenera orain duela 3 hamarkada baino. Aquí la pena no tiene nombre. Eta lare gaizki. Todos trabajan. Tira, ez da egito sondo non... Tolosan, geratu gara, hemen txetxian. Sagastitarrak ikusteko aukera daukagu gaur, hemen Leidor Antzokian arratsaldeko 8:00. Zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan lana ere, antzerki aroaren barnean, Iruñako Nafarroako antzerki eskolan eskiniko da, 7:00 euskaraz eskaintzen diren lanak sartzen dira antzerki aro jaialdi honetan, eta hortxe gozatzeko aukera. Sexua, Andoni Mutiloa berriz ere aipatu zidan aurreko batean, 5 emanaldi uste dituela, eta aste honetan 2 zituen edo olakoren bat. Bai, Alegiako Erizpe zinearetoan gaur gaueko 10:00 eta igandean Elgetako Espaloia kafe antzokian 6:30. Urtarriletik aurrera ez omen du emanaldirik, beraz, begira, hementxe norbaitek nahi badu, sexua eraman dezake. Eta dantza pixka batera aipatuko dugu. Los Perros. Los Perros lana Led Silhouette konpainiaren lana da. Gero eta emanaldi gehiago egiten ari dira orain lan honekin, oso lan gomendagarria. Led Silhouettek egin duen lan hau Marcos Morau koreografoarekin batera. Donibane Loitzuneko Tanka gelan izango da arratsaldeko 8:00. He rezado a dioses en los que no creo. He ido a terapia, un retiro espiritual. Eta dantza gehiago ere badugu. Jessica and Me. Gasteizko Printzipal Antzokian eskainiko da arratsaleko 7:30 eta Cristiana Moganti artistaren bakarlana da. Cristiana 1983 eta 2014 urte bitartean Pina Bauschekin lan egindako artista bada eta lan honetan segurazki Pinaren ekarpen hori guztia edo gorputzaren ulertzeko modu berezi hori erakutsi egingo digu eta bera eta bere alter egoaren inguruko bakarrizketa moduko bat izango da. Eta beste dantza ikuskizun parea elkarrekin doaz Cordoba Dron eta Alive. Gasteizen hauek ere, baina kalean, Provintzia plazan atxaldeko 6:00. Cordoba abestia oinarri hartuta Isaac Albenizek dantza tradizionaleko ikuskizun sortu du eta Alive berriz Judith Argomanizen La Sala konpainiaren lana da eta bertan emakume baten erabakitzeko eskubideaz hitz egiten dute eta bertan Pui Barralek bere olerkiak eskaintzen ditu eta aldi berean beste 4 emakume dantzari oholtzan. Necesito ser buena para mí. Hemen txatean Gorka urduri dabil, bulego ai memeo, zer dezu, Gorka, bulegorekin. Oso bulego zalea da Gorka, bai. Nitan ira jenda, kontatzen digu goxua, Zoka, Gau Beltza, JR. Tenorio Junior. Kontatu dizkizue ostiralekoak, baina larun baterako ere badaukagu festa, Eibarko Koliseo antzokitik abiatuta. Hoxe, bertan izango da, ez naiz inoiz Dublinen egon antzezlana, atxaldeko 7:00. Eta kuriosidade bat, joan den astean, lana ulezon egontzan, gezala aretoan, eta gazteleraz eskaini zuten, eta nik saretan ikusi dut, hainbat pertsonek aipatu dutela, ikuslegoaren artean euskara hutsa entzuten zan, eta gero antzezlana gazteleraz izan zen. Batzuetan nola programatzen diren, auskalo, nik ez dakit programatzaia zeren arabera hartu zuen erabaki hori, baina horrelako areto baten egia da, igual harritu egiten zaituela, benetan ikuslego euskalduna badagoelako bintzat, Eta, baina kasu hontan, Eibarren euskaraz eskainiko dute. Postdatari gabeko gutunak, lan hau berriz ere hasi da, aipatu genuen maiatzean estrenatu zuten, eta udazkenean hasten ziren berriz ere emanaldi gehienak ateratzen, Aretxabaletan, etxean bertan arituko dira, Kepa Errasti eta gainontzekoak, Zaraia aretoan atxaldeko 8:00. Kepa Errastik prestatuko du aurten ere gabonetako
iragarki... Merkatarien iragarkia. Merkatarien iragarkia. Ze onak dien, Bilakatu behar da hori, lehen Bai. izaten zen, supermerkatuetan turroia jartzen dutenean, horrek esan nahi du, gabonak gertu daudela. Edo tabernetan loteria saltzen hasten direnean, horrek esan nahi du, gabonak gertu daudela. Kepak ateratzen duenean. Kepak egiten denean, Aretxabaletako... merkatari txikien aldeko bideo hori, orduan bai, benetan gabonak dira. Beiz, gaine oso ona da, beraiek Aretxabaletako merkatari txikien alde egiten dute, baina Euskal Herriko merkatari txiki elkarte guztientzako lana dela esan liteke ez, eta bai, gure freixeneteko burbuiak kepa errasti eta Aretxabaletako merkatari txikia dira, bai? Galdetuko diot. Doktore, zaren hori. Spiderman derrek dio, ez dakit zergatik, baina gau beltza esateak kriston grazia egiten dit. Ui, zergatik? Azaldu iguzu. Garatu hori. Aretxabaletan ginen, baina handik gertu, Arrasateko Amaia antzokian, migratzaileak lana izango da? Bai, aukeran dantza taldearen ikuskizuna migrazioen inguruko, hausnarketa eskaintzen duena. Kukaik, Jarin, Durangoko San Agustin kulturgunean eskainiko du arratsaldeko 7etan, eta Kukai zertan ere omen dabil. Ez dakiz ari diren prestatzen, baina ari dira beste ikuskizun berriren batekin. Doji, Donostiako Gaztezenan eskainiko dute 7:30 eta kasu honetan ez da euskal dantza edo dantza garaikidea izango, edo flamenkoa, Jarinen kasuan bezala, dantza urbanoa baizik eta teknologiarekin nahastutako dantza urbano bat erakutsiko digute. Dantza garaikide ikuskizuna Abundantz Berrizeko kulturgunean arratsaldeko 7etan, Jaiotz Osa hortxe arituko da bere mugimendu hori oholtzaratzen edo. Eta estreinaldi badaukagu, Berdantz, Errenteriako Lekuona fabrikan 7etan izango da, dantzaz konpainiaren lan berri hau. Kasu honetan, dantzazek ere askotan koreografo ezberdinekin lan egiten du, eta oraingoan Sarada Saritarekin lan egin du. Naturan oinarritu dira, eta orekateekiz musikaren, musika erabili dute. Saradak ez omen zuen euskal kulturaren inguruko datu asko, edo ez omen zuen gehiegi ezagutzen, eta oso interesgarria iruditu zaio, eta hori ere, segurazki sortu duen koreografia horretan antzemango da. Eta txalapartarekiko ere ez zuen olako jakintzarik edo, eta oso interesgarria iruditu omen zaio lana. Eta igandera pasako gara nahi baduzue. Igandean antzerki pixkat Winona eta Grace. Pasaiako Juan Baberasategi aretoan izango dira bertan aktore izan nahi duten bi emakume zinemagile baten etxean gaua pasa ondoren, beraien elkarrezketatxoa izango dute, 7etan. Eta dantza desente daukagu, ballet ikuskizuna, Beltxargaren aintzira, Bilboko Euskalduna jauregian 6:30, eta kasu honetan, ballet bera konpainia ezberdinetik egiten dute, kasu honetan Ukrainiatik etorriko dira, Kieveko konpainia da, eta beraiek esaten dutenez oso purua egin dute, oso ballet purua egiten dute. Eskuta, isiltasunaren inguruko lana dantza ikuskizuna Bilboko La Fundizionen 7etan, amatasunaren inguruan aritzen den Amaraun, Oiartzungo Landetxe Kulturaretoan 6etan, eta azkenik, amaitzeko, generorantz ikuskizuna eskainiko da Bilabonako gure antzokian arratsaldeko 7:30. Eta Oiana Maritoreraken beki iganderako proposamenak bugatu bezalaxe, sartu da gure laborategiko atetik, gure urrengo gonbidatua Katixa Perea, laiztera aurkeztuko dizuegu. Goizeko 11 eta 30 puntualtasun zorrotzarekin iritsi zaigu gainera, bagoaz aurrera eta segiton aurkeztuko dizue Oiana Maritorenak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian, ostiralero, arratsaldeko 7etan. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Tira, Spiderman derrek bota digu hemen azalpena, zergatik grazia egiten dion gau beltza esateak. Ez dakit, gau beltza esatean irudikatzen ditut mamuta zombi kutreak dantza raroren bat egiten. Baina gustatzen zait, lehenguan esan nion arkakus hori oso izen guaia iruditzen zitzaidala.
Gau beltza, nahi gustatzen zait asko. Gau beltza, oso iradokitzaia iruditzen zait. Eta hitz batean jarrita ere, gau beltza. Gau beltza. Gau beltza gauza darra da. Oianak parra egiten du. Bai, ez dakit, bai, ez politxo. Guta zaria parrezkago juri. Ez. Beldurtia zara oiana? Bueno, ez dakit, segun, zein geratan. Ez du sustorik hartu. Ez da beldurtia. Ez que, iruditu zait horregatik ari zela barrezka, ez delako bate beldurtia. Ez, inundik inora, Ni segituan kikitzen naiz. Beldurrezko pelikulak etzezki bate gustatzen, oso gaizki pasatzetelako, bai, ez. Nik ezin Eta gero iuntasunen jun eta gogora ez. Gaina Donostian hasiko da, ez? Beldurrezko eta fantasiasko sinema astea, bai. Ez. Zaten dute jaialdirik onenetakoa dela, egia da, ez? Baina jende askok barre egiten omen du, beldurra pasa baino pelikula hauetan edo zinemaldi hontan hori zaten da, ez? Hori defentsa mekanismo bada, ez? Ez dakit. Bado jendea beldurraren aurrean barrezka azten dena. Ja. Nik uste dut baduela gehiago hortik, pixkate... Baliteke. Autodefentsatik pixkate. Ja. Ez, nik ezin dut. Eta batzuetan ikusten ditute, Eta baino gero 3 aste lo egin gabe. Ez du merezi. Ez du merezi. Ez. Beste zerbait ikusi. Listo. Hori oso diálogo interesgarrian ari zinaten da hemen tenis partida batean bezala sentitzen izan. Ezker, eskubi. Bueno, badena izan da Spidermanderren errua esan duelako gau beltza hitzak grazia egiten diola. Spidermander igandean ezagutuko dugu hor zeure? Bai. Spidermander! Zu ezagutzeko gozga biltza, bai. Baina, tira, hori... Astelenean kontatuko dizuegu. 11:23 minutu izango dira, 2 segundu barru, zuzenean naiz irratian, hemen bigarren kafean, bagoaz aurrera, orain bai, Katixa Perea orkestera. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Katixa Perea, Tolosa, dantzari eta irakaslea. Katixak 3 urte zituela izan zuen lehen aldiz dantzarekin kontaktua. Gaixotasun arraro bat izanik, mediku batek ariketa fisikoa aholkatu eta oraindik bere tamainako arropa egonez arren, 3 urterekin hasi zen Tolosako balet eskola batean. Amaren baletarekiko maitasunak ere ziur izan zuela eragina Katixaren dantza ibilbidean. Bere irakasleek, Katixaren gurasoei talentua zuela esan zieten, eta horrela, Tolosatik Beasainera, ondoren Donostiako Talia eskolara, Mentxu Medelekin ikastera, eta azkenik, 14 urterekin, dantzaren bidea hautatu nahi zuela argi ikusita, Madrilgo Carmen Roche eskolara joan zen. Esperientzia gogorra izan zen, baina asko ikasi du Carmenekin, eta irakasle garrantzitsua izan da beretzat. Baleteko karrera egin zuen, eta bertan, konpainia moduan parte hartzeko aukera ere izan zuen. Hainbat koreograforekin dantzatzeko aukera izan zuelarik. Gustura zebilen dantzan, baina kasualitateak dantza irakasle bilakatu zuen. Flamenko dantzari batzuek baleteko eskolak nahi zituzten, eta hor probatu zuen lehen aldiz klaseak ematea. Berak esaten duenez, konturatzen hasi nintzen, irakasteak gehiago betetzen induela. Zalantzak zalantza eta aukerak aukera, Carmen Rochek bere eskolan irakasteko aukera mantzion, Euskal Herrira bueltatzea erabaki zuen, eta ordutik hemen dabil, dakien guztia gainontzekoei transmititzen, eta baita baletarekiko pasioa ere. Donostian, Mentxu Medelekin hasi zen eskolak ematen, eta Tolosan, baimena eskatu zuen balet eta dantza garaikidearekin hasteko. 25 urte bete dira ordutik,
eta bere pasioarekin jarraitzen du. Ikastaro batekin hasi zen, eta egun Tolosako dantza tailerren koordinatzailea da. Hainbat lekutan irakasle izateaz gain. Ia ezerezetik hasi zela esan genezake, eta gaur egun benetako dantza eskola bihurtu da. Aukeran, Alur dantza taldea, hainbat konpainiarekin aritzen da lanean, eta hauetan eta eskaintzen dituen eskola guztietan, dantzako teknika eta pausuak irakasteaz gain, dantzarekiko maitasuna ere transmititzen du. Gaur gurean horri guztiari buruz arituko gara berarekin. Ziur guri ere baletarekiko eta dantzarekiko duen maitasun hori transmitituko digula. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Katixa Perea. Kaixo, egunon. Egunon. Egunon, eta ongi etorri bai. Bueno, Katixa, lehenengo galdera nik egin behar dizut. Gero, normalean oianak hartzen du entrevistaren ardura, kafeutxa izena duen tarte honetan, baina tarteak izen hori eukita, saioak bigarren kafea izan da. Galdetu behar dizuegu, beti, ea kafezaleak zareten, bai, ala ez, gurera etortze zareten protagonistei. Goizetan, eske behar dut, bestela enaiz esnatzen, ni gautxoria naiz. Begira. Beraz, beste kafezale bat ez du gehiago, esango, estadistiketan oso gainetik gabiltzen. Bai, egia esan aurten bai, Juri, zeo zein barko dugu, ezta? Bai. Ez da egingo dugun. Igual, kafezaleak ez direna bakarrik gonbidatu. Konpentsatzeko, bai, nola egin hori, Bueno, Katixa, zurbildu lasai mikrofonora, hori ikusten zaitutela pixetu urrunduta, eta behar zaitugu gertuago. Ez duko ezkaiten, ez? Bueno, basiko naiz, ni aipatu dut 3 urterekin hasi zinen, baletarekin hortxe apuntatu zintuzten gurasoek, baleta egitera, ama ere Parisen aritu omentzen, eta berak ere omentzuen pasioa dantzarekiko. Nola gogoratzen dituzu, edo gogorapenen edo oroitzapenen bat baduzu txikitako momentu haiena? A ber, gauza da, lehen aipatuzun bezala, gaixotasun arraro bat izan nun, eta medikuak gurasoi esan zienen ariketa fisikoa egiten hasi behar nula, bereek esan zuten eskadinonekin zer, eta sartuko deu, eta kontatu zian ni beti dantzan neola etxen. Esan zuen, igual probatze doa baleteko eskola bada Tolosan, da ara jungo gea. Eta berez ez zituzten hartzen 3 urteko umek, 4 urtekin haste zian. Baina ez dakit, irakaslea, ez dakit pena mantzio. Eta utzintziten sartzen. Elbira izena zuen, Elbira Ubierna. Eta oso oroitzapen hona daukat, zorrotza zangoatzen naiz, beha iskin baten jartzen zen. Ematezun iskinen zeonatea, eta ematezun etzikula utziko atatzen hortik, ez dakit, baina pasio handia zaukan. Zorrotza zen, baina baita bazekin transmititzen dantzarekiko maitasun hoiez. Eta zerbait piztuzun igan. Igual ni berezkoare banaukan, baina zerbait piztuzun. Eta gainea bea izan zen lehenengo asantziela nere gurasoi ikustezula zer naukala, talentua naukala, eta bueno. Eta horrekin guztiarekin erabaki zenuen 14 urterekin gazte horrere bai, Madrilera joatea, bertan Carmen Rocherekin aritu zinen ikasten, gazte, ez dakit horre guztia ze supusatu zuen, aldaketa handi baia zuzenean hemendik Madrilera joatea, ziur aski, zer izan zen hor bertan ikastea zuretzat? A ber, gauza da, ilusioz beteriko erabaki izan zala. Eta hasieran etza kontuatzen. Azkazun zailtasun guztik, ez? Etxetik kanpotea, familiatik urruti, lagunak, ikasketak ebaitanik saiatu nintzen ikasketa arrundakin jarraitzen, eta bapaten dena erdera zan. Goatzen ez, iztegiak ineola aldamenen, zer? Karo. Ez nekin, ez nuen ulertzen historia erderaz. Baina, bueno, hasiera oso politia izan zen, zen ineon tope nire ametsa betetzen, eta goatzen ez lehenengo aldia gaixo jarri nintzala, gripe simple bat izan zala, bueno, zenearrak. Hemen ez da mazumo batek hartzeko. Karo, bai. Bai, gero konstiente hasi nintzen izaten ez, zer suposatzezun, da gero gaina horren beste ordu esartzeituzu, baleten da gero hortik aparte ikasketak, eta gogorra izan zen, oso gogorra. Baina berriro ingo nuke. Kontuatzen naiz, berriro ingo nukela. Bai, eta gaina suerte handia izan nun, bai hango lagunekin. Hasieran kostatu intzitzaien, euskalduna izatagatik bai, hasieran asko kostatu zitzaien. Baina gero, lagun honakin ditut, gaur egun oraindik erlazioa daukatela. Eta irakaslea, Carmen Roche izan zanetzako irakasle paregabea, baina pertsonare ezin hobea. Bai, nei tratatu ziten
Netzakoan izan zen ere bigarren ama bezala. Ze oso zorrotza zen, gogorra zen, batzutan ez zaukan filtroik, zuzenketak iteko taula. Baina nik uste bazu momentu txarra eginala pasatzen edo, beti deitu itezigun despatxoa eta benga ze gertatzea. Ze ona, apostua berezia zen. Bai, bueno, urte batzu pasa direlako, gaur egun norbait baleta goi mailan ikasi nahi badu, hala ere apostu sendoa egin beharko du, eta gero, baleta delako. Gaur egun ez dakit, bai euskal dantzan, bai dantza garaikidean, bai akaso baletean bertan, bueno, Euskal Herrian ja aukera gehiago akaso egongo dira, ez ziguala inbeste, baino zerbait egongo da, baina zure apostu oso sendoa zen, eta oso sendoa zen, bueno, suerte pixka eta bia puntu Tolosa bezalako herri batean, herri handi xamar batean, baina herri batean, zegoela norbait garai hartan baleta erakusten, irakasle bat, eta horrek ere mantzizula bidea, ez, bueno, gertaziteken ez egotea. Bai, gauza da, garai hortan gainan ikustet, baleta ikuste zala hemen oso elitista bezala, bai, orduan nere gurasok pausoi emateare, ni beti esatet izugarrizko suerte izan detela, nere gurasok beti babestu diate, beti lagundu diate, beti, eta badakit nik kanpoa juteko garaien, bere inguruko askok oso komentario rodelak intzizkiela, ez? Etzan bat erreixa izan behaientzako aposto egitea. Baina ikuste zuten garbi naukala eta esan zuen benga, zu garbi daukazu, zukin gaude. Eta gaur egun honeaino iritsi naiz, baiei esker. Bai. Ze polita. Eta gaina guain, barkatu. Eta oaindik hor daude, etortzeia jaialdi guzti eta beti galdetzen zemuzua, zikasekin zemuz. Gaina guain ere semeare jarraitzen nahi da, bide hau, eta daude, ilusio batekin. Bai. Polita izan behar du ez, beraiek, zuk esan da bezala, garaiaitan, erabaki hori beraien zatetzen dio, alain erresa izango, aipatu diguzu, jendearen komentariak ere kurdelak zirela, apostu bat, zalantza egingo zuten, erotzen ari algara ez, gure alaba Madrilera, baleta ikastera bidaltzen, eta ikustea, zuk ero egin duzun bidea, zure eskutatik zenbat ikasle pasa diren, bueno, orain zure semearen, nik hori enekin adiez, datu hori, baina mango dielako konfirmazio bat, ez, bueno, erabakia ondo hartu genuen, ez, tarteka beraiek beraien intimidade esan, ondo erabaki genuen, ez? Bai, gainean nahi esan diatere, bai. Pozi daude, arro daude. Ze polita. There's a light at the end of the tunnel. Madrilen ikasten aritu zinen, aipatu duzu, dantzan ere aritu zara, eta gero irakaskuntzan sartu zara. Aipatu dituzu zure irakasle izandakoak, Elbira, Carmen, zunolako irakaslea zara? Edo zer da sentitzen duzuna irakastean? Zenik aipatu dutzuk elkarrezketa batean esan da, bat-batean konturatu zinela irakastea zela, ez, betetzen zintuena. Zer sentitu zenuen edo nola nabaritu zenuen hori? Bai, ibilbide hontan irakasle pila bat izan ditu. Batzukin denbora gehiago, beste batzukin gutxigo. Ia da igual markatu diatela 3 irakasle, ez? Sirakoa, Elbira, gero Mentxu Medele baita bere pasioa transmititzeigu beti, eta jarraitzen du transmititzen. Eta Carmen. Gero izan ditut, igual ikastaro txikitan edo urteetan ebaita, irakasle gehiago, baina ez dakit, nik 3 horiek uste markatu indiatela. Irakasle izaterena, nik ikusten nun adibidez, erabakin nunen baleteko karrera itea, banekin ez nula erreixa izango baleteko karrera izatea, ez dalako erreixa, eta gainea kanon fisiko batzu daudelako. Eta ni adibidez ez naiz luzea. Txikia naiz, muskulatura fortekoa, beti argala baina muskulatura potentea. Eta hoi estetikokire asko behidatzea. Ordu manekin etzala erreixa izango, baina, engantzatutan egon, dantzakin, esan benga, aurrea noa. Dantza klasek ematea izan zan pixkat kasualitatea, nila Carmenekin egon, konpainia astena izan, eta geneukan irakasle bat, Ana Baselga izena zula, kontserbatorian itezula lan ere bai, Carmenen eskola etortzezan ordu batzutan, baina kontserbatorian itezunetan zaukan, beste kide bat, beak zaukala eskola pribatu bat, flamenkoko eskola pribatua, oso eskola ona, eta nola dena karrera iten aizian bai, baleteko ikasketak ere behar zituzten, ze azterketan sartzen zitzaien.
Eta orduan, komentatu intzaten, nahi zukatix interesatzen zaizu, eta, bueno, bai, hola, xoxa batzuk atatzeko, eta venga, hasiko naiz. Eta goatzen naiz izan zan iritsi eskola, denak pasio bat iten zeuden, behiratu ziaten da santzuten. Viene la clásica. Hoi izan zen... Ongi etorria. Ongi etorria. Eta orduan esan, zer da hau? Eta ziratek esan venga, hau erronka modun hartukoet, eta lortu behar dut gustoko izatea, baleta. Azkenen beraiek flamenkoa aukeratu zuten, baina esan lortu behar dut gustoko izatea. Eta kontuatu nintzen pila bat ikasi nula behaiekin. Gero gaina batzuk ni baina zarragok zian. Zu gaztea izan. Oso gaztea nintzen, orduan. Batzu behidatzen zieten, esaten ziren, aparte de la clásica, una niñata. Baina, ez dakit, elkarlana hain genuen, ni kontuatu nintzen, behaiek azkenen bizio batzuk zauzkatela, flamenkoakin, eta, ikastea hoi dena zuzentzea, eta gero beraiek lortze zuten, zer robetzea lortze zuten bakoitzen, oso espresibo zian, eta orduan pozoi helarazte ziaten, eta orduan izan zan dena, ze politia da nau. Bai, eta, hasi nintzen kontuatzen, netzako oso bereazgarria izala izaten, oi? Eta gero gainea, ikasle bakoitzak zauzkan zailtasunakin, behidatzea, aztertzea, nola lagundu honi, eta netzako izan zen, eski hau asko gustatzen nahi zait. Orduan iritsi zen momentu bat, erabaki bat hartu behar nula, zeia ikusten nun, nire Madrileko ibilbidea bukatu bartzula, eta kanpoa jo behar nula, eta hasi nintzen pentsatzen esatun benetan, hasi nintzen juten Alemania eta hola, eta ez nun garbi ikusten, gero gaina hasi nintzen hemengo mutil batekin hasten, eta izan zen bizkako, eta etxen planteatu nun esan naiz pentsatzen igual irakasle izan nahi detela. Eta beraiek, oso ondo, hoi erabaki badezu, orduan ez zaizu iritzen etxea bueltatzeko momentua da, lagoatzen nahi zenek Carmenek esan ziten irakasle izan behar badezu, hemen ja homologazioa lortu behar duz, eskola pribatua zen, eta orduan zauden justu homologazioa eskatzen dola, eta gukin ingo duzu lana, eta igual, batzutan esatezu, zer gertatuko zen angeldituko baina, ez? Baina, zakit, izan zen ez, nik etxea nahi bueltatu, gainan nahi Madrilen bizitza gogorra intzitzaiten. Azkenen esaten, ni metron ju, norbaite bultatzi zula. Eta ez dizuela ez tarpegia behidatzen, etzai gustatzen. Bai, eta gaina, grazintziten, zelenengo unetan ja etxen neola, amai esaten nion, ama, eske jo nahi zogi bila eta ilusio bat iteit. Kasi iteit! Bai, bida, holako. Bai, eta itzulera oso politia izan zen. Aipatu duzu, orain helduko diogu pixkat hemengo klasei, baina aipatu duzu, ez? Flamenkoko hauen lehen irudia doa, la klasika. Lehen aipatu duzu irakasle zorrotzak zirela baletekoak. Neri, adibidez, nik baleta oso berandu ezagutu dut, eta uste dut hasieran gogoratzen naiz garaikidea lehen aldiz egiten hasi nintzenean esan zidatela, baleta egin behar duzu, eskola askotan baleta egin behar zan. Ta nik gogoratzen dut, esaten nuela, nik ez den nahi. Irutze zait oso zorrotza eta oso... Badago, ez da, imaginario kolektiboan, baleteko irakaslea, zorrotza gaiztoa, esan nahi dut, ez dut esan nahi, errealitatea hori da. Baina imaginarioan badago. Imaginarioan badago. Aberta, existitzeia. Egon badaude. Ez da leyenda urbano, a ver. Ez, nik izan ditut irakasleek, benetan klasen dardarka gendela. Baina ez tia gehienak ez tia hola. Bai. Eta ez dakizatik daukaudena fama. Nondik dator? Nondik dator, egia esan ez dakit. Nondik etorriko den? Irakasle rusiarrak egia oso... Agian hortik etorriko da. Nik uste baietz, baina gaur egun... Uste ikasleak zaintzaitu gula. Saiatze gea. Nik orain baleta egiten dut eta egia da oso gustora nagoela eta batzuetan pentsatzen dut, lehenago egin izan banu, ze uste dut oinarri bat, nik ez dudana sekula izan, ematen dizula, ez? Baletak badu zerbait, hori lehen esaten zenuena, ez, flamenkokok ere bazituztela biziotxo batzuk hartuak, eta hor nola erakutsi zenien, zer eskain diezaguke baletak? Segurazki dantzari bati, edo beste edo zeini, bizitzan, edo zer eman dezake? Bida, bizitzan,
nik beti ikustet, eta gaina gurasok esateiate, hemen eskolatik pasadianak esateiate, eske betiako daukatia disiplina bat, eta bai, hoi gelditze zaie, ez, esfortzua. Gaur egun ez da modan, esfortzua eta disiplina, seitu nahi dute dena ja, eta ez daue lortzen ja izugarrizko frustrazioa. Orduan, baleten, eukibarezu, izugarrizko pazientzia, ze gauzak ez diateatzen seitun, asko errepikatu behar da, hoi ikasitea, txikitatik itegunak, txikitatik ikasteu, eta disiplina hoi, benga, egunero, ez dut faltatu behar, ondo antolatu behar naiz ikasketakin, iristeko baleteko klasea eta ez faltatzeko, ze talde lana da, konpromesu bat hartze deu, empatia lantze deu, sensibilizazioa, osea, sensible gokea musikarekiko, mugimenduekin, gero, zure burua eta gorputzaren ezagutza oso garrantzitsua iruditzen zait, gaina gaur egun horrenbeste arazo daudela osasun mentalak eta baita oso konstiente gure gorputzarekin, da gure buruarekin, zer zeitun nemardezu pentsatzen, zatik gaur daukat horren egun txarra, zatik ikusten ez horren itxusia, da, detektatu imardezu, egun txarra daukazu gaur, ez da zer gertatzen. Eta gero, nik ikustet, balet klasikoak daukan metodologia beak iteizula, mugimendua lantzea modu oso konstientean. Horregatik laguntzen dut, horregatik iruditzen zegu dela oinarria beste estilontzako. Egia da, baletaitagatik etzala izango gero trebea estilo guztitan. Ze gero bakoitzak bere lenguaia ezagutu behar du, eta zuko igual esatezu baidan ere lenguaia garaikidea da, baina gero aparte trebe izateko talentua izan behar duzu. Eta asko landu. Aipatu duzu oinarria, eta gero pausu asko adibidez frantses izena dute, ez? Eta gero badago ere erlazioa edo euskal dantza, folklorea, badago erlazioa harremana, ez da? Baletaren eta bestearen artean. Erromantizismo garaian drama handiko baletak sortu zian eta nastezan fikzioa eta realitatea, ez? Eta hor txertatu zituzten folklore dantzak, garai hortan. Baina alar ere bai, Luis Amalaugarrena, Eguzki erregea deitze zutena, horren birraitona, omentzan Luis Amabosgarrena edo, eta zan Frantziako eta Naparroko erregea. Ordun, Euskal Herriko zeoikin, Luis Amalaugarrena ezkondu mentzan iparralden. Eta 6 dantzari euskaldun omentzian dantzaitea. Eta ez dakit, bere akademiko koreografoak Pierre Beauchamek, ez dakit bai pelotaitagatik edo, sartu mentzitu metodologia horren barrun bi euskal pauso. Bai, Pade Bask eta Sode Bask. Begira, hortik datu. Eta baleten gaina dia bakarrako la nazionalitatea daukatenak, Osa, garrantzitsu geha. Hori, bai. Eta ze politia historia, bai. Eta gero uste dut bere garaian ere, adibidez, pixka bat ikusteko mutilen presentzia, ez? Askotan esaten nahi, nire baleteko klasean adibidez, ez dago mutilik, esango nuke oraintxe. Ez, irakaslea mutila da adibidez, Irakaslea bai, mutila daukagu, baina taldean ez. Nola ikusten duzu bai, aipatu duzu portzentaia, oso baju? Oso. Eta gainea nik ikusteto haindik asko daukaula lantzeko. Lehen aipatuten bezelan, ere semako aleteiteu, eta haindik entzute ditugu komentario batzuk, bai, oso txusik. Eta nekin, jende asko kontrolatu iteaz, Claro, bai. Nik esatea oso jebia da, baina, bai, oraindik gaur egun, maleta itezu, baina olarpegia maleta. Bai, eta nik kontuatzen naiz ikaslekin daukatela zama hundigoa. Osea, ja, baletak eskatzeizun esfortzua eta disiplinatu, gainea daukazu zama hoi, ez, eskolan askotan ez dizutela ulertzen, baletaitagatik, eta... Bai, bueno, mutilaren papera baletean, bere ibilbidea izan du, bai, hasieran gizonezkoak bakarrik dantzatzen zuten. Begira, nola alda daiteke. Bai, hasieran gizonezkoak bakarrik dantzatzen zuten, gero romantizismo garaian hasi zan hartzen indarra emakumea. Gainea nola nahi zuten emakumearen gravitatea erakutsi edo izan zala justututuak eta sartu zituzten puntak sartu zituzten garaian, gizonezkoak ite zutena da emakume altxa, gehien bat bere papera zan de partener esaten bezala.
Eta egia da gaur egun oso paretsu daudela, osea, gizona eta emakumearen papera oso berdina iritze zaidala. Adibidez, koreografia neoklasikotan eta gutxi gora bera berdina itegue. Hartzen badeu repertorio klasikoa romantizismo garaikoa, oraindik emakumeak igual indar gehiago dauka, baina, gizonak baita badauka bere variazioa, bere trebetasuna erakusteko eta bidena, Baina nik ikustet gizartea oraindik asko daukala. Eta gehien bat, hau dena gertatzea ez jakintasun handia daolako. Eta hemen ez deu serio hartzen kulturak euki behar duen garrantzia. Ez deu ondo lantzen. Eta adibidezuk orain, aipatu dut irakasle bezala leku ezberdinetan aritzen zara, Tolosan hasi zinen duela 25-26 esango nuke ez da aurten, ia zaintzen duten 25. urte hurrena, hemengo dantza tailerretan koordinatzaile, zer izan da hori zuretzat, ez? 25 urte hauetan bertan aritzea zure herrian bertan hainbeste jende, ez? Pasada, lehen esan dugu, zenbat ikasle pasakote ziren, ez da hortik? Bida, justu, nola, onginan iaz, lantzen gainean genuen jaialdi berezi bat, eta goatzen naiz, hasieran aurkezpen modu nahi bideo montai bat, nola izan zen ibilbidea. Osa, neharrez hasten nintzen ez zin, ze izan dau. Ze oso momentu politiak izan ditugu, baina baita oso gogorrak. Ze burruka hundia izan da hemen. Burruka hundia, esatetenagatik, ez? Ez da egiten apostu sendo bat, eta erakunden aldetik ez da egiten apostu sendo bat, eta dantzarekiko gutxiko gainik. Orduan, ni beti hau hartu nun ilusio hundikin, eta beti amesten, ez? Eta benga, eta goazen hunditzea pixka gehiago, eta goazen hunditzea, eta gero ere bai, ulertzet denontzako ez daola dirua, eta batzutan esan barezu, honeaino. Baina, batzutan beharrak oso garbik izan diat, ikusten nun zala burruka bat, eta bai. Baina, nik uste eskola politia sortu deula. Adibidez, nola, oi hartzun handia izan zuen, 25 urtekoa, etorri zizteizkiten ikasle pila bat, esatea, asko posteziala, 25 urte bete genitulako, eta oso oroitzapen politia dauzkatela baletakin. Ordu ni horrekin gelditzen naiz. Osa, netzako da politena. Gero suerte izan dut, lantalde politia daukaula, osa, Itziar Urruzola dibidez daula irakasle ume txikikin urte pila damakizki behar bai, nekin. Oain daukagu Borja Bordonabe, 8 urtetik gorako ikaslekin, eta Maia Lizaran dago garaikidea maten. Eta ustete oso lantalde politia gehala. Eta ilusiokin hartzitugu klasek, eta jaialdi politiakiteko ilusiokin gaude. Azken hausnarketa edo azken etorkizunerako gogo honekin agurtuko dugu gaurko saioa eta agurtuko dugu Katixa Perea, guardiuko 12 bueltan ditugu. Katixa, mil esker gaur gurera hurbiltzeagatik, 12 dira eta kafea nahi baduzu prestatzeko moduan izango gara gainera, eta laizter arte. Eskerrik asko. Oiana Maritorena genbe, datorren astean ez zaitugu ikusiko, beraz azaroren 10 arte. Hori da, bai. Igandean ikusiko zaitugu eta bihar. Bai. Bai. Goiuri Zeizarandia, astelener arte, edo asteburu arte. Hori da, igander arte. Entzule, bagoaz, izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.